dizuegu, hementxe gabiltzala borrokan, nolabait borrokan sistemaren aurka. Ze erori zaigu, ez dakigu zer erraminta, Johar Aizpuru lankideak esan digu, Cloudflare erori dela, eta munduan, tarte batean estanda txiki bat sortu duela, eta horrek ez du ahalbidetu guk orain arte, zuekin zuzenean egon ahal izatea bideo emisio honetan. Baina bagaude zuekin, ongi etorri Durangora, oraintxe, naiz.eus webgunean, gure YouTube kanalen eta bestelako plataformetan, gurekin bat egiten ari zareten horiei guztioi ere. Bagaude, eta aurrera egiteko moduan ere, bagara hementxe Durangoko azokatik, Goiuri Julen, agurra eginda, uste dut, aurrera egiteko moduan bagarela. Bai, are ginen kontatzen 60 zenbakia ospatuko dugula. Aurten 60 urte egiten dituela azokak, eta kontatu dugu nola hasi zen azoka, 1965ean, baina ez zela hementxe hasi, hemen gauden lekuan, Andramariko elizpean hasi zen, azaroaren lehenengo egunean, eta hantxe egin zituen urtetxo batzuk. 1964 urtera arte, Andramariko elizpean egin zen urtez urte azoka. Tira, urtero ez, 1967an ez baitzen ospatu. Andramari elizen konpontze lanak egin zirelako jaungoikoaren izenean, amen. Horixe izan zen arazoetako bat, bai, jaungoikoa. Antza denez, garai hartako gobernadore zibilari ez zitzaion Durangoko azoka gustatzen eta debekatu egin zuen ekitaldi hau elizpean egitea. Azkar topatu zuten konponbidea, Merkatu plazan egin zuten. Ura izan zuen egoitza azokak 74tik 96 arte. Hurrengo urtean merkatua utzi eta karpa erraldoi batera igaro zen. Geroz eta jende gehiago etortzen zen eta hala ere, hori temporala izan zen. 2003an Landako erakustazoka inauguratu zenean, hauxe bilakatu zen gure egoitza. Garai bateko ekaitzak harrapatu gaitu gelditzeko holtzak. Sigoaz, barrenera, urtzeko borderik dauden beldurren izotza. Minen norenak dira, ez ditut sentitzen nireak. Itxutu gaitu zure gorrotoaren keak. Julen, Goiuri 60 urte, azkar esaten da, Nolakoa zen urte hartako Euskal Herria. Egin dezagun errepaso azkar bat, azokaren sorrera ulertzeko, garai hartako euskararen testuinguruare ulertu egin behar da. Begira, urteko lehenengo egunean, urtarrilaren batean, 1965eko bertsolari txapelketa nagusian, Uztapidek txapela jantzi zuen. Orain dena esaten hasita, resak handiegia izaten dugu, eta egun horretan ez da inolako finalik ospatzen. Honelakoak esan zituen, arratsaldeon anaiarrebak hausen da egun mardula, zainek sinistu gaur ano eta honela egon behartzula. Orain ainako bertso goserik etzan izango sekula. Ikusiko balu gaur egun Nafarroarena nola betetzen den. Itxaso izan da txikien erreka, bukatu da, ez du gala, inork errez ez duala, hain bilakatu da naturala, asimilazio kulturala, postalen liura, labur ikurriña dena itxura saltzeko erabiltzen dute kultura garesti ordaintzen bukatu dugu urraturik, ukaturik, enel urrat maite, ebatxirik, ebakirik. Baina dena, etzen ospakizuna duela 60 urte, 1965ko martxoaren 28an, euskeraz abesteagatik Guardia Zibilak gazte ondarrutar batzuk atxilotu zituen. 15 eta 17 urte bitarte zituzten eta tiro abesten ari ziren bigarren karlistadako kanta baten moldaketa abertzalea. Egun batzuk beranduago ikurrinaren pegatinak jartzeagatik Jon Urrujulegik ordena publikoko auzitegian deklaratu zuen. Urtebeteko kartzela zigorra ezarri zioten, baina azkenean ez zuen bete behar izan, eskerrak. Eta urtearen amaiera aldera, Guraso Euskaltzale talde batek 36ko gerra osteko lehendabiziko ikastola sortu zuen Iruñeko Alde Zaharreko etxebizitza batean. Pozo Blanco kalean zegoen eta Uxue ikastola izena jarri zioten. Besterik baldin bada bego, iparretik inbazio badator, taigotik ez dugu deus espero neguan hilerri loleku isila udan dena berri. Konfirmatzen ari zaizkigu entzuleak, ondo ikusi eta ondo entzuten gaituztela, eta posten gara momentu batean pentsatu dugu, alako lanak hartu, eta Cloudflare delako erori delako hemen zera, ez dia Espainetan utzi beharote diogu gure entzule eta ikusle den horri, ez bagaude, zorionez bagaude, eta espero dugu egoten jarraitu alizatea. June Romatet berare harritu egin omen da, ze kalidadea, omen da, ze kalidadea, omen da. Gure entzule batzuk harritzea, ontzat emango nuke, June Romatet harritzea, pixkat errespetu falta edo iraingarri xamar sentitzen dut, Romatet beti izan da horrelakoetan behatza zaurian sartu zale horietako. Bida, Han Romatet. Argiak itzaltzen direnean, argiak itzaltzen direnean.
Baina entzuleok pasa dira 60 urte eta gu hemen gaude berriro. Hala ere, ezin dugu aipatu gabe utzi atzo Durangoko azokaren eremuan pintada naziak agertu zirela salatu zuela antolakuntzak. Eta horri aurre egiteko euskal liburuak eta euskal musika hori behintzat ez zaigu faltako. Tira, aurkeztu ditzagun gure gaurko gonbidatuak. Luze bat murmuñara Ritaren ahots lodiz Biztu zait sena berriz Ez dago Paris posiblerik Ez gara hain bereziak Kantatzen dut ausardiaz baino Irati Bediaga izango da urtengo edizioko gure lehen gonbidatua, Rara ipuin liburu argitaratu du eta gaur arratsaldean aurkeztuko du ahotsenean. Olaia Intziarte ere elkarrizketatuko dugu, argitaratu dituen azken abestien inguruan hariko gara berarekin. Alaxe da, aizue, gauza gehiago ere baditugu gaurkoan, Amankai Gaztainagare gurean izango da, Martina eta Gauekoak liburu misteriotsua zariko da. Ruper Ordorika ere etorriko zaigu, Lurra ikutu barik diskoa besapean hartuta etorri da azokara. Inigo kontatu digu erakusmai artetik pasiatu nahi duela lagunak topatzen eta produktuak kuskuxeatzen. Alaxe da, Azadilla festa, entzuleok abenduak 5 ditu gaur eta ostirala da, ongietorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete, eta gu Durangoko azokan, hementxe, landako gunean ongietorri, dantzako unea iritsi zaigu. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea horbe oso, Julen, egunon? Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi, egunon? Egunon! Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1084 izango du, zeizen buruan ez dugu jarri eta nik ez dakit buruz. Goizak 10 eta 20 minutu, abenduak 5, gu 3 hurrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan ongitorri guztioi bigarren kafean zarete, naiz irratian. Badaleku bat nere gogoana nun gaitzik ez dana sekulan nun alai bizi nahi bezala nun zolibili bizikleta xuri batean nere menditik urruti da leku hori zeru txiki bat ara nahi du itzuli.
Tira, hementxe gabiltza Durangoko azokaren goraberak alden moduan surfeatzen entzuleok, alden moduan kudeatzen eta alden moduan zuengana ia nabaritu gabe iristen, baina gero beste gauza bat egiten dugu eta izaten da zuei kontatu. Ze hori ere badugu, inkontinentzia berbala badugula eta dendena kontatzen dizuegula, eta oraintxe Goiuri internet gabe zegoen, hori ere konpondu dugu Goiuri, baduzu berriro. Hori ere konponduta. Bueno, interneta badugu, megafonia ari da nolabait abisatzen, laizterateak irikiko direla, eta nik laizter beheruntze egin beharko dute salto. Beraz, uste dut gaur maite duten tartirik ez dugula izango, ze gure lehenengo gonbidatua gurekin daukagu eta segituan aurkeztuko dizuegu entzuleok, baina pozik gara hementxe Durangoko azokan, zuekin hau guztia kontatzeko preste bagabiltzalako kazetariak bueltaka, ikusten ditugu hainbat eta hainbat lagun, dagoeneko, estandetan 30 urte igual hemen Durangoko azokan egin duen jendea 31 egiten, eta horrelakoak ikusten ditugu. Errekorra norbaitek izango du eta guk hori ere, kontatuko dizuegu segituan, baina esan da bezala. Maite dut azkar bat egitekotan, maite dugu, ona iritsi, gauzak martxan jarri, botafon behiro nola garro pixka faldu. Denak ez dela funtzionatzen ikusi. Hori da, denak ez dela funtzionatzen, gehienak baietz, eta gaurko irratsaioa zuei kontatzeko moduan bagarela. Lehenengo gonbidatua aurkeztuko dizue segituan, Goiuri Ezeiza Arandiak. Normal, hiztegiaren arabera, ezer berezirik edo neurriz gainekorik ez duena, maizkoena edo ohikoena den motaren araberakoa dena. Normala izateari edo hobe esanda ez izateari buruzko liburua ondu du Irati Bediagak. Rara liburuan, 11 pasartetan, lekuzkanpo egoteaz, beldurra sentitzeaz eta ausardia izateaz hitz egin digu idazleak. Pasartek irakurri eta pentsamendu errepikakor bat izan dut bidelagun. Baina ze lagun txarrak dituen protagonistak. Eta orduan pentsatu dut, agian ipuin hauetako lagun horiek bezala aritu naizela noizbait, agian askotan, agian horregatik eman didatela inbesteko amorrua. Uste dut hori ere bazela idazlearen helburuetako bat, baina gurean dagoeneko eta beraz ongi etorria emango diago Irati Bediagari egunon. Mi esker egunon, bai. Bi galdera egin behar dizkizut, erabaki dugu Durangoko azoka honetan gonbidatu guztiei egingo dizkiegula bi galdera hauek. Lehenengo galdera da, ea zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena. Izan daiteke kontsumitzaile modura edo sortzaile modura. Bale, lehenengoa umetan, baina ez daukaturan liburu konkretu bat edo, etortzen nintzela gurasoekin eta garai hartako kuadrillasla gurasoen lagunak eta gurasoien seme alabak, eta jendetza apur bat daukadan da agobioa apur bat, jendetza piloa eta agobioa, bai. Hori ere bada Durangoko azokan. Gero politabak etorri ziren, Gero oroitzapen politabak etorri ziren. Eta bigarren galdera da, eta, klaro, hau agian intimoegia da, baina erabaki dugu gonbidatu egingo diegula, ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan. Ez du ligatu. Eslako bi oroitzapen, agobioa eta ez ligatzea. Ez du ligatu inoiz. Durangoko azokan. Bueno, lehenengo bi galdera horiek eginda liburuan murgilduko gara. Eta pentsatu dugu guk bigarren kafean urtean zehar musikariei egiten diogu sarraskia deitzen dugun sekzio bat, hau da. Beraien diskoetako letrak hartzen ditugu eta letren inguruko galderak egiten ditugu. Eta pentsatu dugu Durangoko azokan idazleak torturatzeko aukera ere izango dugula eta idazleekin ere horixe egingo dugula. Eta orduan nik hartu ditut esaldi batzuk liburutik eta hortik abiatuko gara galderekin. Lehenengo esaldia. Batzuetan, agian, gauden tokian ere ondo gaude, bestelako gailurrik konkistatu gabe. Beldurrak nahi ez dugun tragoietara, ekintzetara, erreakzioetara bagaramatza aukerarik txarrena ez da koldarra izatea. Galdetu nahi nizun, ea liburu honen idazketa prozesuan errezeta bat egin beharko bagenu beldurra zenbateko osagaia izan den. Desente. Eta gero osagai hori errezeta ezberdinetan erabili da, janari ezberdinak egiteko edo. Eta da hori, osagai hori zelan kudeatu eta agian era guztiak direla zilegi. Ez dela era bakar bat hori gailur punta konkretu batera heldu behar. Epenegoteak ere beldurra ematen du? Orain gutxiago, urduri ego naiz. Antxineri ere elkarreko arekin etorri naiz eta esan diot, apur bat urduri. Bildurra baino, kasu honetan urduritasuna. Bai.
Beste esaldi bat, idazle bati behin zera entzun nion, ipuinik xumeenak, bestseller pisutsuenak baino mundu zabalagoak iradokitzen dituela. Gustatu zitzaidan, baieztapenak egiatik asko zuen, agian bere produktuak gehiago saltzeko marketing argudio ere bazen. Hala pentsatzen duzu? Satitxo bat, hau da, gero horren ostean, egin gut spoiler txiki bat, horren ostean dator, nire buruari esaten dizkiodan gauzak ere badaukatela egitik, baina badaukatela ere nire ekintzak, emozioak justifikatxe aldetik. Orduan, egia da, baina eraikia da, norberak eraikia da. Orduan, egia bada, hala uste dut, baina norberak eraikitzen duela ere. Beste bat asko gustatu zaidana, ongia gutxietxita dago, gizarteko txikoen atrebentzia gainbaloratuta dago. Zer esaten didazu esaldi horren inguruan? Ogia gutxietxita dago. Bai, eski gaur egun hori, ez da gizlan esan, gauza batzu ja hartzen dira normaltzat, ez direnak, zelan da, niko izango dut, esan duzu, abestietako letrak hartzen dituzuela, Gorka Urbizuk badauka bat, gauzak ez dira horrela, gauzak horrelaxe daude. Ba horixe, gauza batzu ja hartzen ditugu horrela dira eta ezin dira eztabaidatu. Zergaitik, ba horixe. Bai. Txikoen atrebentzia hori nabaritzen duzu baita literatura munduan? Munduan orokorrean. Munduan orokorrean. Ados nago. Eta gero hemen, liburuan, erreferentzia asko dago eta gero galdetuko dizut horren inguruan, baina badago erreferentzia bat bertso finalera eta bertan aipatzen da, dena ondo zijoan argia piztu zen arte, ez? Argia piztu den arte. Zu bertsolaria bazina eta ganbarako gai gisa puntu hori emango balizute, zer abestuko zenuke? Wow. Ba, nahize orokorrean, ganbarako gaiak entzuten dituenean pentsatzeko bertzolari hasi baino lehenik ze. Da momentu horretan ere zerbait pentsatuko nuen. Orain, ez dakit, baina agian banabi egiten, eta uste du liburu hau ere badela bestetatik alderatuta saiakera bat kanporantz lan bat egiteko ez horren beste barnerantz. Baina egingo nuke, ez errepikatzearen, metafora simbolikoki bezala argia norbere buruan, baina nahiko nuke hortik eskapatu, konfortzonatik alde egiteko, baina hortik igual tiraka. Goiuri, barkatu ederki ari zarete, baina marterdiak jo berriak dira, eta une batetik besterateak zabalduko direnez, guk ere, gure Inigo Asensio lankidearen gana egin behar dugu. Inigo, uste dut hor behan dena prest dagoela, ez da, ateak zabaltzeko? Dena prest dago eta gaur aurrikusia zegoen bezalaxe protagonistak aurra gazteak izango dira. Ateak oraintxe iriki dituzte eta honek uholdea dirudi. Poliki gure kamarare hurbiltzen joango da, entzulei, esan da bezala gaur kontatzeaz gain erakutsi egin nahi diegulako. Eta zaratan, euren oiuetan ere nabari da. Ilusioa denok izan dugu, ez? Haurtzaroko eta nerabe zaroko Durangoko azokako sarrera momentu hau eta gaur bagenekien, egun euren azela, bakoitzak bere bideak hartuko ditu, arte kaletik, goien kaletik, barren kaletik, poliki hasiko dira kokatzen batetik eta bestetik, eta ikusiko dugu zer ematen digun. Gu pixkanaka birkokatzen joango gara, Julen, Goiuri, ondo ari zarete iratirekin, baina esan da bezala, lehenengo eztanda hau gertatzen ari da, eta gu saiatuko gara lehenengo entrevista horrela lapurtuak egiten. Gazte honek kamarara hitz egin nahi duela iruditzen zaigu, keixo, nola izena duzuzuk? Ekain? Urduri jarri zaigu ekain. Saiatuko gara jende gehiago harrapatzen, baina poliki nerabe eta gazte guztiak hori kokatzen joango zaizkigu. Hementxe ikus dezakegu elkarreko estan guztia, estan haundienetakoa izango da, elkar literaturarena, baina poliki ere, hemen Ibai Zabaleko lagunak ere kokatuta dauzkagu, euren liburu eta nobedade guztiak aurkezteko prest, eta ikusiko dugu nola joaten zezkigun bida, neskau begira daukagu eta nik uste dut minutu bat eskainiko digula. Nola izena duzuzu? Iraia. Eta nongotarra zara? Beasaindarra. Beasaindarra, nola etorri zarete honaino? Eskolakin. Eskolakin etorri zarete, autobusez beraz? Bai. Bale, zein da zuen asmoa gaur? Baduzue begiz jota zerbait, pixkat ikusten joan eta ea zer? Dana ikusi, azoka ikusi eta esperientzia bizi. Bale, esango banizu, esaterako, diskoen artean daukazu laukeran Janus Lesterren lana eta Izaroren lana. Zeinekin geratuko zinateke?
Izaroren lanakin. Izaroren lanarekin. Ba, ez dakit gaur izaro badagoen, baina egun hauetan ibiliko da, beraz aukera duzuen berarekin egoteko. Ondo pasa, bai? Bale, eskerrik asko. Bueno, ba, Julen Goiuri utziko zaituztegu Irati Bediagarekin hizketan, guk hemendik bueltaskat egingo dugu, protagonistaren bat bilduko dugu, eta segituan paso ere eskatuko dizuegu, bai? Inigo, gauzatxo bakarra esango dizut, audio kalitate aparta eta irudian ere doktore asko agertzen zarete, Borrokan ikusten dut Imanol kamararekin, baina ondo iristen ari baldin bada, seinale borroka barnetik daramala, orain txegongo gara lankideo. Ederkeri zarete, baguk bien bitartean, Goiuri, Iratirekin ederkeri zinen jardunean, eta segi lasai. Iratik aipatu du bere Durangoko azokatik duen lehen eroitzapena agobioa dela, eta hau ikusita ez da harritzekoa, Orain ateak zabaldu dira, eta korrika batean sartu dira aur eta nerabe guztiak, eta hau bete zaigu, hemen gu badakizue balkoitxo moduko batean gaudela, eta xomorro txikiak dirudite korrika batean leku batetik bestera, beraz, Irati agobioa oso hitz aproposa aukeratutakoa. Bueno, jarraituko dugu, esaldi gehiago ez ditut hautatuko, sarraskia gainditu duzu ohorezko matrikularekin, baina aipatu nahiko nuke, galdetu nahi nizuke ze erreferentzia ugari topatu ditut, ez? Badaude erreferentziak, ez dakit Harry Potterren erreferentziaren bat, Bihurguneko NASA liburuaren erreferentziak, bestelako musika taldeenak ere bai, eta, galdetu nahi nizun horren inguruan, zergatik iruditu zaizun, garrantzitsua aipatzea erreferentzia horiek liburuan. Bai, azkenean, berez asmatu, garrantzitsua ezke berez ez zait iruditu. Gero bai, gero ikusita badauka bere garrantzia. Baina momentuan izan da, nik uste, berez dana dago asmatuta, ze berez nik ez errezut asmatu, dana dago asmatuta gauza da, ze prismatik eraikitzen dugu asmatua dagoen hori. Eta nik bazkenean nik eraiki dut, baina eraiki dudan hori oinarrian ditu ikusitakoak, entzundakoak, irakurritakoak, eta hortik horiek hartu ditut euskaraz izan zen. Resonatzen zizkidaten gauzak edo uste nuenak nahiko esanguratsu garrantzitsuak zirela. Baina zerbait berezko urten da. Gustora geratu zara osatutako liburuarekin? Bai, gustora, uste dut besteengandik badaukala bestelako ausardia puntu bat, eta guztia bere dana edukiz ere, baina formaz eta asala ere elkarrekoek kriston asmatu dute, pilo bat asmatu dute, eta prozesuarekin eta desente gustora gelditu naiz. Azalean ikusten dugu emakume bat ispiluari begira, eta horixe da liburua irakurtzerakoan gertatzen dena, ez? Batzuetan gure burua islatuta topatzen dugula, irakurleak hori egingo duela. Nik aipatu dut, hala ere, sentsazio eduki dudala irakurtzerakoan, gauza asko sentitu ditut, baina horietako bat izan dela lagun txarrak agertzen direla. Bai. Hala sentitzen duzu, ala ez? Ez. Lagunak ez. Gizarteko individuak bai, baina lagunak ez. Bai, nigandik, baina horrek ere badauka meritua. Edo rararen gandik, ez dugu zango nize, batzutan danean naiz ni. Rararen gandik, pertsonaietik bestelakoak, baina meritua ere badaukate. Jaso dutelako eta rarak ere jaso dituelako normalak diren horiek. 2008an sortu zen azokaren baitan zu non handa egitasmoa. Azokan bertan eskuragarri egondako liburuen aurkezpenak egiten hasi ziren, eta aurten lehenengo aldiz azokaren aurretik egin dituzten. Eta zu Sestaon egon zinen okerez banago aurkezpenean, zenbuzko esperientzia izan da? Polita, gozoa, geroko gaurko egunerako apur bat izan zen aurrekari bat, eta hori gozo sentidu nintzen, konfiantzan, Jonekin. Jonek ere eukizuen bere meritua niala Jon Gomez garai, niala sentitzeko. Eta gustora gainera egin genuen liburutegia, hau anekdota bezala, txikitxoa zen, eta egin genuen hau ere rarua, lokal baten saboi eta lavanda artean. Bai, liburua, kandela, saboi eta lavanda artean. Eta hori, gustora, gozo, bai. Zer espero duzu Durangoko azokaz? Gozatzea, bai kontsumitzaile bezala, bai sortzaile bezala, hori, disfrutatzea.
agobio barik. Agobio barik disfrutatzea. Erakus mailan egongo zara? Bai, ahotzenean lehenengo lauterdi bost tarte horretan aurkezpena, eta gero 5ak 7ak tarte horretan elkarren. Bai. Irati Bediaga, eskerrik asko gurera etortzeko tartetxo hau hartu izanagatik, disfrutatu dugu liburuarekin eta disfrutatu dugu elkarrizketan noski. Neuk ere, mila esker. Ondo pasa. Bale, ederto, seguk ere. Bizitzan zerbait ekin duzu, neurtu alduzu. Bide horretan zenbat lagun egin dituzu. Zure ondoan egon dena hautsi zarenean. Zuk bueltan ezer, zuk berari zer hautsata area. Tira, hementxe jarraitzen dugu, goizeko 10:38 minutu, eta uste dut Inigo Asensio ere, berriz ere itzeske dugu. Laurera, Inigo? Bueno, hementxe gabiltza, musikaren plazara murgiltzen joan gara, hemen gazte piloa daukagu begira. Nondi zatozte zuek? Begoñazpi. Nondik? Begoñazpi. Begoñazpitik. Bai. Eta autobusez etorri zareten noski? Bai. Badakizu zuek zer erosiko duzuen edo zer lortu nahi duzuen? Ez. Ez, ikusi eta ea zer gertatzen den. Bai. Eta opariak balin badaude hobeto, ezta? Bai. Dagoeneko lortu dituzue, zer jartzen du hemen? Antineutral. Ados, opariak badaramate, jende aurrea eta atzera, gaztetxoenek ez dute engarbi izaten, nerabeek akaso zerbait gehiago, hemen urte asko daramatzan pertsona bat daukagu ondoan eta poltsa kokatu eta dena jartzen dabil Miren Zeberio. Galdetuko diogu, egunon, zer modu zaude? Aixo, oso ondo eta zuek? Ondo esan beharko, hasi gara lanean eta moldatu ditugu egin beharreko guztiak. Aizue hemen Euskal Barrok Ensemble, Maio Llenar, Juancho Zeberio, bueno, etxeko zaretenak eta Mai ere nahiko etxeko denak bildu zarete estan honetan. Bai, azkenengo urteetan egia esan Juancho, Anaia eta Euskal Barrok Ensemble partekatzen dugu postua. Eta urtean Juancho Maio Llenartekin disko berria atera du, Lur izanekoa, hoxe, hemen daukatzena. Eta, hoxe, gudoko gomen gure nobedadea, Xirribit, ikuin musikatua, Euskal Barrok Ensembleena, eta Juan Cruz Zigera bideen hitzekin eta bar. Eta, alaxe, bentxe, gure lana pizkateak ustea. Gauzat esango dizut, ni Juancho hori botanion dagoeneko gure estudioan elkarrizketa akustiko bat egin gote genuen, bera eta Mairekin. Zuri eta Enrikeri ere baino gehiagotan bota dizuet, ea noiz etorriko zareten Euskal Barrok Ensemble gurera nolabait defenditzera, akaso Xirribita hitzaki ona izan daiteke, ipuin musikatu modura egiteko? Ba, zatik ez, igual... Joango gara. Juan Cruz Zigera bideren gainatuko dugu, akaso bere hitzak norberak ahotsean jartzeko? Ba, izatik ez, ideia politia, egia esan oso pin politia galitu da. Eta, venga, aukera ona, aprobetxatuko dugu. Miren, ondo pasa eta ikusiko dugu elkar egun hauetan oraindik. Seguro, berdin. Eta Imanolek jarraitzen manau poliki hemen lekua egiten joango gara, ez da erresa mugitzea Durangoko azokan, baina ari gara lortzen pixkanaka tarte egitea, gaztetxo hauek ere mentxe dauzkagu, errespetatuko ditugu, Imanol hor gera daiteke arazorik gabe, ze Peio Gutierrez ere hemen daukagu, eta Peio Gutierrezen rolariaken estanean gauza asko ikusten ditut nik. Biniloak daude hemen rol jokoak daude, adur novela grafikoa, ipuin motelogikoan girotutako rol jokoa. Peio, egunon. Kaixo, egunon. Zer modu zabiltza? Ondo, lortu duzu honeaino iristea, ze hainbeste jendeekin zaila izango duzue. Gaur meritua uste dut, konexioek funtzionatzea baino izaten ari dela mugitzea, baina ez gara txikiak Imanol eta biok, baina ari gara moldatzen eta bueno, tira konta iguzu, rolariak hemen rol jokoak bai, bestelakoak ere, zerua hoaken soinu bandar ikusten dugu. Bueno, zuek bazarete oso jende poliedrikoa, Peio, baina gaur bereziki poliedriko zabiltza. Bai, guk, rolariaken estandean, hemen euskal rol jokoak baditugu, euskaraz egindakoa rol jokoak, baina baita ere, farmazia beltza argitaletxari txokotxo bat egin diogu, eta horregatik haien gauza berri batzuk baditugu hemen, ondarragoaken biniloa, liburua ere atera dute, eta Erio Anderearen trapupean komikia ere, bai, hor badakagu. Bueno, denetarik hemen topatuko du entzuleak rolariaken, Peio, ondo ibili, eta gorde indarrak, azoka badakizu ondo, luze izaten baita. Bai, animo zuei, bai. Bueno, Julen Goiuri joango gara pixkana Olaia Intziarteren gana ere, ze badakigu bere managerrak esan zigula Olaia eraman egin behar genuela, atzo urduri zegoen, gero galdetuko diogu zein den bere harremana Durangoko azokarekin, dena ez baita beti ezti zaporekoa hemen Durangon,
baina uste duzuek ere gure hurrengo gonbidatua laizzer izango duzuela gure setean, eta ondo baderitzuzue, guk hemen bidea egiten jarraituko duguzuek, bestelakoak egiten jarraitzen duzuen bitartean. Lasterrez inigo hementxe daukagu da gurekin gure hurrengo gonbidatu ere, zuek ere ondo ari zarete, animo, hemen goitik ikusten den itsaso horretan igerian, ea olaia dagokigun ordurako ekartzea lortzen duzuen, eta bestela lasai, hemen itsaspertuan eta goitik ikusten denaren inguruan jarduteko ere, ez daukagut arazorik. Etxerako modukoa da olaia, topatuko du. Gero arte! Malko guztiak gabitzen dira gure hiriek. 2020 zail hartan Durangoko azoka gustatzen zaigun moduan ospatzekoa ezinezkoa zen hartan, asko hausnartu genuen kulturaren paperaren inguruan. Berretsi genuen liburuak, diskoak eta bestelako ekoizpenak jakintzarako tresnak ez ezik babesleku edo heldulekoak zirela. Testu inguru horretan azokak mai inguru bat antolatu zuen. Zergatik da zuzeneko kultura ordezka ezina, eta hizlarien artean Amankai Gaztañaga sortzailea. Sortzailea diot ezin dudalako aukeratu. Amankai Gaztañaga musikaria, Amankai Gaztañaga aktorea, Amankai Gaztañaga antzerki sortzailea, Amankai Gaztañaga idazlea. Mai inguru hartan ere ondorioztatu genuen, zuzeneko hartu emanak garrantzitsua zela zeharo. Eta horretara etorri da Amankai azokara. Martin Martina eta gauekoak aurkeztu eta jendearekin egotea. Trilogiaren 3. ale honen spoiler gehiegi ez egiten saiatuko gara, baina liburuaz hitz egiteko hementxe daukagu Amankai. Egunon, Amankai? Egunon. Zer moduz? Ondo, osea, oantxe pixkat, oantxe iritsi naiz eta jama. Bestatzen un gaur lasaio ongo ginala, baina zer da? Eromena. Gure Bai. lehenengo elkarrizketatuak Irati Bediagak agobioa hitza aipatu du, eta egia esan sentitu daiteke agobioa, baina tira. Gustora egoteko moduko lekua da azoka eta gustora egongo gara ziur. Bi galdera egingo dizkigu Durangoko azoka honetan gure gonbidatu guztiei eta zuri ere egingo dizkizut. Lehenengoa da, ea zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena. Ba, behitu, oroitzapena da Eliza Ataian itezanean, Durangoko azoka. Nere gurasoakin oso txikilea ginala handa lehengo oroitzapena. Eta gero bai, hasi zianean karpak jartzen, karpa txuri batzuk, diskuak sartzen zituen, kiston hotza itezun bertan, bustite ginean. Eta lehengo oroitzapena da hori, gu Asterix eta Obelixen oso fana ginean, eta euskeraz hemen argitaratze zen, osea, hemen jartze zuen, hola, azteko eta eote ginean zai, etziguen usten erderaz irakurtzen. Hemen eote ginean, hori da lehengo oroitzapena bezala, horren zai, bai. Eta bigarren galdera da, ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan. Uf, ke ba. Ke ba, beti toki, bueno, gurasoekin eta gero beti izan da lan toki bat bezala, ez? Eta ni gaina naiz bate masa salia, esan berra dakat. Eta, bueno, ni hemen ligatzen izango litzake, eta ize gauza raro gerta berko lukeen, berko lukeen. Hor nik uste dut, hor egiten da, azokoaren amaieran ez, datuak, estadistikak, alako impactua izan du ekonomikoki, hor lehurtu beharko litzateke, ligatzearen kontu horrenaz, hor mitotik ere kaso asko gongo da. Baina hori reala, osea, hori esaten digute, existitzen da hori. Existitzen da. Baute? Ligatzen du, jendeak ligatzen du. Ba, vale. Nik estadistiketan ezezkoaren lekuan egongo nintzateke. Ba, nik baieztatu ezaket, baietz. Bai, Ligatzen dela Durangoko azokan. Bejon deizuela, ni desde luego urra handi hauetan eritzake moituko ondo, ez. Baina, da Durangoko azoka ez dela soilik landako gunea, Durangoko azoka badela inguruan dauden taberna zulo, gaztetxe eta txoko guztiak, Bueno, liburuan hurbilduko gara, guk bigarren kafean musikariei sarraskia egiten diogu, diskoetako abestietako letrak hartu eta hoien inguruko galderak. Eta Durangoko azokan erabaki dugu, lehen ere Iratiri aipatu diot, idazleak ere torturatu nahi genituela sarraskiarekin. Eta orduan nik esaldi batzuk hartu ditut, Martin Martina eta gauekoak liburutik, eta hoien inguruko galderak egingo dizkizut. Vale. Peru jeiki eta gitarra imaginario bat jotzen hasi zen. Barre egin zuen. Eta Peruk dio,
faltan ditut gure musika entxeguak. Idazketa prozesuan murgilduta zeundela, zenbat aldiz faltan bota duzu musika? Musika denbora guztian bota faltan. Egia esan izan da duelo baten paso bat, Martinare bai. Ba, nekien grises usten nahi ginean, nila horren prozesuan murgilduta neon. Eta Martina bai izan zen baita ere, bueno, ba, grisesei nola baiteko amaiera emateko zeatako bat, ez, bai. Eta, bueno, ba, hor neon, Peru geagu, gea grisesekoak, eta bai, falta mota ez, gitarra, bai. Beste bat, maitasuna oso korapilatxoa zela pentsatu zuen, edo harremanak behintzat. Agian, maitasuna sinplea zen eta Juliak begietara begiratzen zionean pizten zitzaion ur baino etzen. Batek daki lagunok idazten duen honek ere, ezin izan du oraindik sentimendu horren atzean dagoena guztiz ulertu. Hemen jada ez da pertsonaia hitz egiten ari dena, hemen idazleak ere txertatu du bere pentsakera. Bai, Martinan jolas badao dala narratzaia bea ere personaje bada, ez historian zehar. Eta kasu hontan ez naiz ni izango litzake narratzaile hori bukaeran argitzeala zein dan, ez eta bai, azkenean nerabezaruan maitasuna niretzat bazan zerbait oso arrarua eta ez nekien oso ondo nola bizi, ez fikzioak esatezin modu batera bizi bernula, baina nik beste batea bizi nun, eta bizipen horien nahi izan ditut hemen utzi nerabe horien ahotan eta behaiei gertatzea eskien konfliktotan. Eta orain, ulertzen duzu gehiago maitasuna? Ez. Eskerrak. Urrandia dia, baina ederrak. Ederrak, azaltzeko esan behar nizun, ze hemen ere lantalde honetan ez dugu oso ondo ulertzen. Ez, baina ondo dago baita, nik uste gauza batzuk ez diala ulertu behar. Bizin berdiala eta ja. Urrengoarekin jungo gea. Badakit batzuetan amaierak pena ematen duela, baina amaia hasiera da. Zer? Amaierak hasierak direla, zerbait amaitzen denean mundu berri bat irigitzen zaigu. Oso aproposa iruditu zait esaldi hau hitz egiteko, trilogia baten 3. Liburuaz hala sentitzen duzu? Bai, noski, eta gaina trilogia hau amaitzea hor, hasieratik nekien 3 izango ziala, ez zala saga bat, eta bueno, bai, irikitzea beste bide batzutarako atiak eta maiera hor dago. Bai, horreatikan liburu hontaz ezin da hitzein spoilerrik ingabe, bere hasieraia spoiler bada, orduan kostatzen zait, aigeanian promozionatzen, zer esan, ez? Baina bai, hemen amaitu itea, sekretu danak argitara ertetzeue, baten bat suelto geratuko hor, baina nire idea bada hemen bukatzia, behintzat Martinan historia hau. Hau kuantifikatzea zaila izaten da, baino galdetuko banizu zenbat den pena, agur esatearen pena, eta zenbat den lana bukatzearen sentsazio lasaitasun hori, nola kokatzen dira bi kontzeptu hauek? Pena da, oain hain naiz gehiago konturatzen hortaz, ez hain naizenean elkarrizketak egiten, eta laneko maira juten naizenean, eta bitarte hortan ere idatziet beste gidoi bat, baina bueltatzen naizenean mai horta handikan personaiak hor daude, bizik daude, eta hor sentitzezu, ostras, honek urte asko okupau ditu. Baina beste alde batetik, nola, lehengo aldia zan, olako zerbait iten nula, eta bazeon bildur bat gai izango ote naiz, baina hor ikustia gauzatuta eta forma konkretu batekin, ematitolako pake bat, ez dakit, osea, ez dakit, igual satisfakzioak irabazteio bi sentsazioai, bai. Goiuri barkatu, baina berriz ere hor beran badabizkigu bilankide atzera eta aurrera, eta berriz ere hitz eske ditugu. Inigo, aurrera nahi duzunean. Bueno, hementxe gabiltza, iritsi gara musika plazaren sakontasunera poliki-poliki, eta hemen topatu dugu aspaldiko lagun bat, Iker Lauroba, egunon? Egunon bai. Bueno, Iker Laurobaren isilunea luzea izan dela ezin esan daiteke, baina hainbesteko sorkuntza prozesua eramantzen nuen Iker, badela, 5. solairutik pixkat arnaz luzearen ostean hartutako erabaki eta egindako disko bat. Bai, nik uste 4 urtetan 4 disko kaleratu nituen, eta
niretzako eta nahi nun denbora pixkat hartu batez ere berriz konposatzen hasteko lasaitasunetik eta patxaratik eta pentsatu nuen 50 urte betetze horrek bazuela zerbaitola borobila eta horregatik diskoaren kaleratzea. Estanderdia daukamen Ikerrek eta estandean ikusitzakegu udaberria, udazkena, negua, uda, 5. solairutik, zeru tolesgarria, nire gotorlekutik, majo. Bai, badoaz. Adinean aurrera goazenan seinalero bai, ez gero ez da disko gehiago, gero ez da gauza gehiago kaleratuta. Inoiz kontatu duzu diskoak pilatu egiten direla etxean, zuk lehenengo diskoetatik orain kale batzuk badituzu. Guztietatik ditut, oso optimista ez. Beti pentsatu izan dut, badazpada, bakizue disko fabrikak egiten dute zinetako palomita saltzaile bezala. Paketetik ertainetik haundira dagoen aldea oso txikia da, orduan ja haundi hartzen duzu. Ni berdina izan, egin dut beti, eta beti 1000 lero atera izan ditut, eta bakoitzetik izango ditut 500 bat etxean pilatuta, orduan imaginatu. Merkearen saltzen horregatik bai, gainetik entzeko. Hori gertatzen da, 500 disko egiteak balio du 1000 eta 1000 disko egiteak balio du 1080. Inigo. Orduan, azte zara kontuak egiten. Inigo, gauzatxo bat, nik iaz etxean manituen horrela proiektu ezberdinako disko mordo bat, eta inauterietan txorimaloz mozorrotzeko baliatu nituen. Hori ere posible da. Kontua da, hementxe Iker Laurobarekin aritu gara, jarraituko dugu berarekin hizketan, sinatzen ari da Olaia, kameran erakutsi dezakegun hori, eta Olaia intzi arte izango da gure urrengo gonbidatua, 11:05 egin dugu berarekin hitzordua, baina Razkinek esan zigun Olaia eraman egin behar genuela araño. Eta Olaiak esan digu lasai joango dela bera. Bai, guk bagento zen ona zu eskutik helduta eramateko bezala. Hori esan zigun Razkinek, Olaia, etorriko zara ezta? Bai, hori da ez derako nitaz fiatzen eta ongi egiten du. Baina agertuko naiz, agertuko naiz. Zagin ditziko naizen, ze badago kriston jendetza. Bai, hobe duzu kanpora atera eta berriz ere sartzea. Bai, ala inen dugu. Hala ere Razkin ez da zutaz fio, baina gu bai, Zu bai. Bale, ez fiatu sobera batzutan, Jarrai dezala diskoak sinatzen hementxe Olaia Intziartek, eta laizter izango dugu gurekin, eta Amorante Iban Urizarrera hemendik ikusten ari gara, baina estandetik kanpo, poliki-poliki kamararekin iristen saiatuko gara. Iban, ondo altzara? Ondo, oso ondo, bikain. Erosle posizioan ikusten zaitut. Ez, irakasle formatuan gaur. Irakasle formatuan etorri zara? Eta zure aurrei adoktrinamendu deitzea itxusi legoke, baina... Ja, batxillerreko ikaslekin etorrinak, ja, ez dire hain aurrak, ja. Eman dizkiezu ja zertzela batzuk, nondik egon daitezken proiektu interesgarriak? Orokorren hauek, nerekin etorri dienak gaur, badakite, ja, zeren bila horri, berez, direia estan batzuetatik, eta hor txakarretzute sinadura bila, eta... Irakasle lanetan ari zara hemen, baina zure proiektuak parte hartu duzun 11 proiektu dira Durangoko azoka honetan. Bueno, aurten lasaio, espero dezagun urrengo urtin berriro beste aldean egotea. Zaindu asko eta gongora. Bai. Julen, Goiuri Amankairekin uzten zaituztegu, Laister gure bueltan izango gara, Olaiarekin mailan etxeriko gara guztiok, eta gero, nahi baduzu behintzat, jetxiko naiz berriro hemen musikaren plazara edo literatur ingurura, gure hainbat lagunekin aritzera. Oso ondo Inigo, hementxe egongo gara zure zait, esan doko, gero berriz ere beste bueltatxo bat egin nahi baduzu, gero gehiago, gero arte! Bueno, aipatu dugu ez, spoilerrak ez egitea oso zaila dela liburu honekin, eta orduan agian mamian sartu ordez, sorkuntza prozesuaren inguruan galdetuko dizut, ze hainbat lanetan aritzen zara, antzerkia ere hor dago, galdetu nahi nuenea, teknikarik baduzun disoziatzeko batetik bestera, ez? Agian, idazle batzuk esaten dute, nik aurrentzako liburuak idazten ditudanean, jarri behar dut bai edo bai, hau abesti hau girotzeko, eta gero idazten dudanean telebizarako gidoi bat, etxeko argia bestelakoa jartzen dut, edo horrelako teknikarik baduzu desberdintzeko? Igual badao zerbait inkonstientia hortan, musika asko erabiltzet konzentratzeko, soinu bandak pila bat erabiltzen ditut, hori da nire, baina izango nuke musika gehiena entzutetena hori dala. Eta igual bada hor, abentura eta hemen sartzeko erabilitu soinu banda konkretu batzuk. Eta gero gehien bada forma oso konkretu hartzeuela historiak beak, ez? Batzutan zuk nahi dezu histori bat izatia zerbait, ez, oindala gutxi gertatu zait, ni pentsatzen un literatura zala eta derrepente gidoi bat zan, ez?
eta iten aizean bitarte hortan forma hartzen nahi da. Gero egia da, enkarguzko gauza dianean hor ja teknika sartzea ala gehiago, ez? Osea, oso gauza teknikoa da eta normalian forma nahiko hasieratik enkargu badanean ja oso markauta dator eta badakizu zer dan. Baina bai, igual musikak badaka nire sorkuntzan olako espazio inkonstiente bat. Ja, ze interesgarria. Gaur, estandean egongo zara sinatzen? Bai, oantxe, ja ikusten nahi naiz hor aidiala, ja, batzuk, hortxe nago baina, bai. Hortxe, orduan ez dizkizugu minutu gehiagi lapurtuko, joan beharko duzulako sinatzera, aipatu dugu trilogiaren 3. dela, badela, bueno, pertsonaiei agur esateko unea, etortzen bada irakurleren bat, eta esaten badizu, egunen batean bueltatu daitezela pertsonaia hauek, atea zenbateraino dago itxita? A ber, ja eskaudie batzuk. Ja eskaudie batzuk. Eta hor, jarraipen bat emateko badao zirrikitu bat, baina momentuz ez dago jarraipenik. Eta hola gustatzen zait baita ere sentitzia. Irakurleak beste modu bateala bizidulako baita ere amaiera hori, ez? Ados, libre utziko zaitugu, baina azkeneko galderatxo bat daukat. Gaur sinatzen arituko zara, baina bihar piztiaken aurkezpena izango da. Zerbait esaterik bai horren inguruan? Bueno, 6 ataleko serie badala. 20 minutu ez, ja, 25 eta 10 minutura pasada. Eta, bueno, badala suspense eta surrealismo eta terrorean azteun serie bat, eta nik uste, bueno, ezberdina behintzat, bai, gu oso guztua gaude, eta etorri irudienean egongo geha amabitan. Sekulako irribarrea atera zaizu galdera hau erantzuterakoan, beraz, hori bada nahikoa arrazoi irudienera joan eta guk ere deskubritzeko. Eskerrik asko, Amankai, gurekin tartetxo hau hartu izanagatik, eta zoaz, erakuz maiera, ze reklamatzen zaituzte. Bai, hortxe daude ikusten duen liburuakin, eta gora eta bera, eta ber, banoa behaiena. Ondo pasa Durangon, eta ligatzen baduzu, badakizu, kontatu. Bai, kontako izuet, baina, zueke bai. Bueno, ondo segi, agur. Goizeko 11 puntu-puntuan dira, eta guk bigarren orduari ekin aurretik, estudio zentraletara joan behar dugu, bertan prest daukagu, Lander Martinez lankide, azken orduaren berri emateko. Lander, aurrera nahi duzunean? Kaixo ino egunon, eta egunon entzule guztioi ere ongietorri Ariabiko albistegi laurontara. Arazoren bat dugu, Lander Martinez entzuteko, une batetik bestera entzungo dugu, Lander Martinez, azken orduaren berri izateko. Eskuin
Entzuleo, goizeko 11 eta 2 minutu izango dira segituan, eta Lander Martinez lankidea prest dugu gure estudio zentraletan, azken ordukoa gurera ekartzeko. Lander, egunon? Kaixo, egunon, Inigo, egunon entzuleok, orain bai entzuten dugu ez? Bale, segundu bat, Lander, oraintxe entzungo zaitugu, gure arazo teknikoak izaten ari oraintxe medio, baina bagaude zurekin, egunon, aurrera, Lander. Egunon bai, orain sartzen ara seinalea. Egunon? Bai, Lander, aurrera. Orain bai, egunon Inigo eta egunon entzule guztioi ongietorriari abiko albistegi laurrera. Lakuako gobernuak, BBK fundazioak eta indar funtsak osatutako partzuergoak ibermatika erosiko dute, Aiesa taldeko dibizio teknologikoa erosteko eskaintzarik onena egin ostean. Akordioa urte amaierarako itxita egotea espero dute 2022an enpresa saldu egin zuten, besteak beste Kutxabank bankuak erabakita, baina orain Euskal Herrian errotuko dela ospatu du Mikel Jauregi Lakuako industria sailburuak. Eta bestetik aipatzeko dugu ere Bilboko harreragune migratzaientzako harrerako euskal zerbitzuak 88 herrialdeetatik etorritako 4.015 pertsona hartatu dituela lehenengo urtean, gehienak gazteak. Zerbitzuaren erabiltzaileak batez ere Marokotik, Kolonbiatik eta Algeriatik datoz, eta ondoren Venezuelatik, Perutik, Nikaraguatik, Senegaldik eta Paraguaitik, Boliviatik eta Brasiletik. Gehienak gazteak dira, 37, 26 eta 35 urte bitartean dituzte. 26, 36 eta 45 urte bitartean, eta 17, 18 eta 25 urte bitartean. Informazio gehiago 12etatik aurrera. Gero arte. Eskerrik asko ba, Lander Martinez, segituan informazio gehiago guerdiko 12etatik aurrera hementxe naiz irratian. Bueno, aterrizatzen joango gara, entzuleok, ari gara, pixkanaka neurri hartzen honi guztiari, eromenara gaur mugitzea, landako gunetik barrena, erakutsiko dizuegu, hortxe daukazue, hau da landako une honetan, jendea barra batez ere gazte eta nerabeak. Bueno, ikusi duzu denetarik dagoela, Iban Urizar Ramorante kontatu digu, bera irakasle lanetan nola ari zen, bere batxirego ikasleekin, bere nolabait nerabe gazte direnekin, baina aurrak ere ikusten ditugu. Denetarik gaur, eta hemendik mugitzea zaila, Julen Goiuri, baina plazara ere bada, Durangoko azoka horrela ikustea, eta jendetza behar du euskal sorkuntzak. Bai, niri grazia egiten dit papertxoekin ibiltzen direnean, ze batzuetan irakasleek etxeko lana jartzen dizkiete, eta esaten diete, bingo moduko bat edo osatzen dute, eta topatu behar duzu, Euskal Herriko mapari buruzko liburu bat, edo topatu behar duzu, 30 urte azpiko abeslari bat, eta hor joaten dira, jolasean, eta hori politia iruditzen zait, politia delako baita ere horrek esan nahi duelako aurretik ere landu dutela Durangoko azoka gelan, klasean, eta lantzeko modukoa da, ze hemen gauza pila badaude, eta asko ikasi daiteke hemen, eta izu, poza ematen du. Hemen ikusten dut jendetza eta gauza bat ez dugun aipatu, euririk ez. Durangoko azoka eta euririk ez. Ez altu egitzegin Goiuri, atzo izan genuen, atzo gauean jasa polita gota zuen, baina gaur behintzat, oraingoz, badirudi, eguzkia argia ikusi dugu, dena esaten hasita orain eguzkia odeiek estaltzen dute, baina zuk esan duzuna, ateri izate hutsa asko balio du. Baina gauzatxo bat, guari gara gure gonbidatuei bi galdera egiten, eta zuei ez dizkizuet egin. Beraz, Inigo erantzungo didazu? Ausartuko zara? Saiatuko naiz. Lehenengo galdera da, ea zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena, eta bigarrena da, ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan. Bai eta bai. Bai eta bai, lehenengo oroitzapena da bai. Egia esan, nik aitortu behar dizuet, badela hemen nolabait, nola esango du, hizkuntza edo jatorri arrakala, nik gurasoak biak erdaldunak ditut. Ligatzeko pentsatzen nuen. Ez, hori gerora kontatuko dizut. Eta nik ez dut gogoan haurtzaroan Durangon egon izana. Jakin badakit, inoiz egon ginela jakin badakit, baina ez daukat oroitzapen hori bat ere argi. Eta gero urte askoan behintzat, enintzen hemen izango, oroitzapena duela urte desentetakoa, duela 20 bat urtekoa edo badut, Manent taldearekin ja ona etorri, baino artista modura eta artean plateruenan etzen kontzerturik egiten momentu hartan. Kanpoko karpetan. Ez, oraintxe, justu berreskuratu den gure, publikoaren sarbideko eskuinaldeko horrelako espazio horretan, horre egiten ziren kontzertu akustikoak
eta gogoan dute egin genuela, piano, bajo eta gitarra akustikoarekin, halako akustiko bat, oroitzapen hori badut, baina, nahiko oroitzapen argia dut, nahiz eta urte asko igaro diren, baina hortzarokoa, egia esan, aitortu beharra daukat, eta askotan aitortu dut, nik euskeraz ere 4 urterekin ikasi nuela, etxean biak erdaldunak ditudalako, eta horrek nolabait markatzen ditu. Eta bai, joan ginen herri urratsera, joan ginen Nafarroainezera, gurasoek egiten zuten saiakera gu euskalduntzeko, eta eraman ninduten ikastola batera, gaur egun hain polemikoa den hezkuntzaren arrakala horretan ere erabaki bat hartu zuten gurasoek, eta baina nik Durangoko azokaren haurtzaroko oroitzapenik ez dut behin egon omen ginen hori diote, baina ez gogoratzen. Hemendik ari naiz ikusten dinosaurioi buruzko liburu bat, eta pentsatu dut Inigo gazteari, asko gustatuko litzaiokeela liburu hori, dinosaurioen liburua. Ze gauza bat esan behar dizuet, hemendik gure balkoi hontatik dena ikusten da, eta gauza asko ikusten dugu. Baita datafono ugari ere, hori aipatu behar da, hemen... Tiket baia da Durangoko, gaueko mamua, ez, pixka bat. Hemen ari dira lanean, eta inoiz baino banketa gehiago ikusten ari naiz baita ere, uste dut jendeak ikasi duela, zutik egotearenak, bere mugak dituela, eta jendeak ekartzen dituela etxetik bankutxoak. Bai, banketak nahiko beharrezkoak izaten dira, bestela hemen orduak luze egiten dira. Goizeko 11:08 minutu dira, entzuleok, eta guk aurren egin behar dugu, gure hurrengo gonbidatua norberak bere buruarengan konfiantzak gehiagirik ez zuen, hitza bete du, egin beharreko egin du gurean da, eta segituan aurkeztuko dizuegu, hementxe Durangoko azokako beste protagonizetako bat. Gaur gazten artean, Olaia Intziarteren proiektuak interesa piztu duela esan digute, eta uste dut Olaiak berak dagoeneko lehen ere arekin aritu gara, ikusi duzue, diskoak sinatzen ari zela, nolabait interes hori ere bizitzeko aukera izan duela. Zer dugu kantatuko, garai makurrak, gazteen dako zer dugu kantatuko. Deus ez bada egia, zer dugu kantatuko, garai makurrak gazteen dako. Astuna eta maldatxua egiten den urte hasiera goxatu zigun Olaia Intziartek Zerrautsa diskoarekin. 14 kantuko lan mardula aurkeztu zuen jada denboran hain urrun somatzen dugun urtarril hartan. Zerrautsa artean harribitxiak topatu eta haiek barneratu genituela sentitzen hasi ginenean berriz, urte amaitu aurretik zura topatu dugu Zerrautsa artean. Bilan hoietaz urteak eman duenaz, geratzen zaionaz eta datorren hitz egiteko gonbidatu dugu Olaia Intziarte bigarren kafera. Egunon, Olaia, ongi etorri. Egunon, mila esker nitz. Zer moduz gara? Ongi eta zuek? Gu ere mentxe neurri hartzen, martxa hartzen, pultsua hartzen pixkanaka, ez? Azokari, Olaia, laster sartuko gara zure aurtengo bilan hoien inguruan hitz egiten, baina goiuri lehendabizi pare bat galdera egin behar izkizu. Bai, lehenengo, gonbidatu guzti egiten dizkiegu, Lehenengo galdera da, ea zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena? Lehenengoan nik uste dut izan entzela, eskolarekin etorri dela, kanpaldi bezala, zaudeleko hor super rastoratu eta bar. Bai, hori errango nuke, ez dutxo bera garbi oroitzen, baina bai, hori errango nuke. Eta bigarren galdera da, ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan? Kontzientiki behintzat ez. Eske ligatzea oso kontzeptu lausoa da, Claro, nire dakitela ez. Gauza bada norbaitek hitz egiten dizula interes profesional artistikotik aratago eta igual zuetzarela jabetzen, eta ondokoak esan dizu ligatzen ari zinen, ni naiz konturatu. Horrek ligatzea bezala kontatzen du, Goiuri? Ez dut pentsatu, orain arte. Bueno, erantzun horrekin geratzen naiz. Kontzienteki ez behintzat. Kontzienteki ez. Bale, guk gero azoka bukatzen denean, gero Gerediaga elkartak egingo du bere, ez dakitzen bat liburu saldu diren, ez dakitzen bat disko, ez dakitzen bat pertsona etorri diren, eta guk ere egingo dugu, ligoteoaren eunekoa, egingo du. Prentsa horreko bat egin beharko dugu agian. Baina bi galdera, tontakeria hauek gainetik enduta, sartuko gara, esne mamitan. Mamian sartuko gara. Olaia esan dugu, urtarrilean etorri zen Zerrautsa, urte amaieran heldu da zura, ez dakit, azken hilabeteak, azken urte eta paspiko hau, egurrean daramazula esan liteke? Egurrean, bai. Eta nik uste dut gainera tamaina hartzen edo tamaina
politat egiten egur horren. Hori zenen intentzio printzipala, zerrautsak irekitzea bide berri bat ez bakarrik kontzeptualki edo estilistikoki edo dena delakoa, baizik eta bide berri bat gauzak egiteko moduari dagokionez. Eta beraz, horretan ari naiz, eta momentuz gauza batzuk salbu, nik uste tamaina hartzen nahi naizela, beraz, kontenago horrekin bereziki. Bide bat aipatu duzu, bide bat egiten ari zarela, bide batean sakontzen ari zarela, ez dakit zerrautsa atera zenean, zerrautsean babestuta jada zura bide horretan bazegoen? Erran nahi dizuk ez, akaso zantzu batzuk melodiaren bat eta bar, baina ez, zura sortu zen zerrautsaren bidea ireki bitartean. Beraz, enbor bereko espalak dira, ez dira? Badira, enbor berekoak. Bai. Sorkuntzak sortzen du sorkuntza. Pixka bat aurreko diskoarekin ere gertatu zen, ez? Lana atera eta handi pixkatera olaiak tap bazuen beste zerbait eskaintzeko. Orain ere gertatu da pixka bat, sortzen hasita pixkat geldiezin bihurtzen zaizu sorkuntza? Nik uste dut pasatzen zaitena izaten dela, adibidez, estudiatu barra nuelaik, ez nuen estudiatzen eta egiten dituen kantuak. Ez estudiatzegatik, ez kantuak egitegatik. Edo lana inbarra nuelaik, egiten dituen kantuak ez lana ez egitegatik, ez kantuak egitegatik, baizik eta lana ez egitegatik. Eta finean kantuak egitegatik ere bai. Beraz, nik uste dut, hasten dutelaik bide berri bat, nik prokrastinazioaren erregina espanaiz, benpin eskola hortakoa bai, eta pasatzen zaitena da, igual beldur horretatik gauzei aurpeiz behiretzeko edo, hasten naizela, pipiri, hauz, hemen zer da, ezakitze, eta nik uste dut horretatik etortzen direla, gero hainbertze idea edo, eta sartzen naizela eskapatu nahian bertze mundu batean, eta batean mundu hori bihurtzen da niretako superinteresgarria. Olaiarentzat master batean izena ematea beraz, izango litzateke sorkuntzarako oso erabaki ona. Ziurrenik masterra gainditzeko ezain ona. Hori da. Ez. Gainera ez nahi sobera estudiante ona, osake. Olaia, atzo nahi iritsi ginenean denoken biltzen gure standak montatzen, zuere hortxe zurearekin lanean, agurtzen gara horrelako egunetan oso azkar. Zemuz, jende asko, batzutan besarkadarako denbora eta bestetan ez, eta zemuz horri erantzun zenean urduri. Bai, super urduri, atzoi kaka egin nuen 5-6 aldiz, eta gaur ere bai, goizetik super gaizki, tripa itxia. Nien iz egon azokan 2022tik eta 2022an oso ongi joan zitzaidan demagun harrerari dagokionez edo zenbaki dagokionez nik bat modu erran, baina gero egon itzen super gaixo eta egia da egin zitzaitela pixke bat sobera bezala dena. Eta orden geroztik gelditu naiz ni sentsazio horrekin, eta aurtengo bazen nola saiakera bat aber honei buelta ematen diogun, baino nervio guzti horiekin eta oroitzapen horreri buelta eman nahian edo. Zer du Durangok hori sortzeko? Zerkera egiten du tripaitxi hori? Zerkera egiten du komunera inbeste joan behar hori? Bueno, eske jartzen zara, zuk hain zure gelan eta zure jendeakin edo zure libretekin eta ordenadorekin egin dituzun gauzak aurkezten modu erabat zabal batean, ez? Eta hortxe zaudezu eta zure lana eta hori da pila bat irekitzea. Eta egunean egoten baldin bazara hainbertze ordu, niri behintzat hor egoteko privilegioa kontutan izanik ere, produzitzen ditolako neke edo desgaste emozional bat, zeren zaude irekia egun osoa, eta berriz, eta esposizio maila hori niri kostatzen zait. Horregatik aurten adibidez hartu dute erabakia, gongo naizela gaur bai, eta akaso bihar goiz partean akaso baita ere, baina ez naizela gehiago egonen, lagun batzuk egonen dire eta bar, baina, saiatzeko tamaino hartzen baita ere. Entzuleok, Olaia Intziarterekin egon nahi duenak gaur eta bihar goizean du itzordua beraz, baina lana hor egongo da. Bihar goizean ez dakit, Ez da ziurra, beraz, gaur duzu aukera oraindik garaiz bazabiltzate eta bestela saiatu eta bestela kontzertutara joan. Han lanak organikoago laratzen zaizkio entzuleari igual. Bai, niretako bai. Jainko
lotxari gara entzuten zura lanetik, nobedade asko, ze bilanak ere oso berriak ditu, Olaia Itziartek hemen Durangoko azokan, baina zuran pixka bat murgilduko gara, aritu ginelako, aurreko lanarekin, gure pianoan defendatu zenuen gainera lanura, eta bar, lan laburra, eta esango nuke zertzela danitzeko lana izan dela, nolabaite, kapritxu hitzaren zentzurik onenean aipatuko bagenu, izan daiteke pixka bat, hau egin nahi dut, bossa nobaruntz joan nahi dut, abez bat jarri nahi dut hemen di joan nahi dut, izan da pixka bat hortik. Bai, hori alde batetik, eta bertzalde ikusten nolako momentu egokia zela niretako personalki, zuraren uniberso horreri argi pixke bat eskaintzeko uste dute bizitzen ari garela momentu oso ilunak gizarte bezala eta gaude hori ez, hirugarren mundu gerra baten hasieran eta iruditzen zait esperantza gutxiko etorkizunak ditugula behin eta berriz ez, beraz iruditzen zait momentu ona zela hori mahai gainean jartzeko eta pixke bat gaztetasunetik edo eta baita ere horregatik aurrekin, baztango aurrekin kasunetan elkartzeana eta iruditzen zait momentu ona zela argi pixke bat ekarri nahi izateko mahai gainera, hau dago eta honekin zeiten dugu galdera horren bueltan edo. Negua berotzera datorren lana, dela esana duzu, zuzeuk Olaia, neguan beroa behar duenak edo gaur egun denok bizi ditugun garai hauetan uste dut babesa behar dugula, garrantzitsua dela, eta zu alde horretatik inguruan ondo babestuta zaude bandaren aldetik bintzat, talde sendoa, sortze prozesu horretan bandak ze presentzia, ze pixu hartzen du? Erabat izaten dela kantuaren araberakoa, baina beti kantu bat egitetik edo konposatzetik bukatzen dudan momentuan beti jartzen gara zirkuloan eta honekin zer eta iruditzen zait bakotxak aportatzen duela erabat bere estilora eta ez baleude kasu honetan Gema, Erik, Ander, Lore eta Josu proiektuan nabarituko zela bertze proiektu bat. Azkenen bakotxak ematen dio bere ikutua baita ere eta hori superimportantea da eta bai musikalki eta bai personalki gozada bat erran zirkuloan jartzeko aukera edukitzea eta zirkuloan ez diren bertzea manera inbertzetan egotea baita. Gozada ipatzen du Jule, baina enbidia pixka bat ere eman digu Kanadako bidaiak, ez? Horren inguruan akaso galdetu egin barko diogu. Bai, noski, Kanadan izan berri zarete, konta iguzu. Bai, joan ginen Txepare institutuan bidez Empur Montreal da frantsesez izena edo Enfor Montreal izeneko festival batera, bertan bazauden herrialde inbertzetako promotoriak tauta bertze eta orduen joan ginen hemendik Euskal Herritik Berde Prato eta gu. Eta duki ginen gainera suerte joteko banda guziakin, beraz horrekin superpozik egon gara 6-7 egunez edo Montrealen eta izan da esperientzia berri bat gu Euskal Herritik bai, atera izan du gara Espainiako tokiren batera eta Kataluniara baita ere, baina penintsulatik kanpo erranen dugu ez ginen aterata eta elkarrekin hartzia avion bat, ezakitze, enaiz sekula hain nurren joan hegazkinean eta enaiz sekula joan itxasoz bertzalde, beraz. Izan da gozada bat hango esperientzia hori elkarrekin bizitzea eta naiz eta kontzertuak oso espresak izan olako historiotan, izan da kanpaldi bat bezala, eta batzutan ni monitore, bertzetan Joseba, eta hola, moldatu gara. Aizu, Olaia, nik Montrealen badute oroitzapen bat oso polita eta da piano publikoak topatu nituenekoa. Topatu dituzue? Batemat bai. Baina ez pentsa inbertze, egia da oso... Ez dakit asko diren, nik bat topatu nuen eta iruditu zitzaidan igual legezela, baina... Ez. Baina alere iruditzen nahiko hiri bohemioa eta badagola rollito bat, hola nahiko... Disko bat idaztera joateko moduko hiri bat ere bada. Bai, alere ni egongo nintzen seguramente katapurtxintxak begira.
eske jende modernoak ematen dit pixka bat pereza batzutan. Baina, bueno, hori da bertzen melodi bat. Aizue, goizeko 11:22 minutu ditugu, Olaia Intziartek egun bakarra egin behar badu Durangoko azokan, denbora gehiago ere ez diogu lapurtu nahi, zura lan horren, nolabait ajearen lehen olatuan dabilela, gozatu alden horrian Durangoko azoka, eskertzen dugu kontatzea, Durangoko azokari eta nolabait norbere beldurrein neurriak ere jarri dizkiozula, eta bejondi izula. Olaia, mila esker. Olaia Intziartea agurtu berri dugu entzuleok eta joango da, bere setera, beraz entzuleok hemendik bazabiltzate, Durangotik bazabiltzate, segituan harrapatuko duzue bertan, edo harrapatzen ez baduzue behintzat, ez da gure errua izango, Olaia, onuntza etzara galdu, bueltan ere ez galdu. Venga, saiatuko naiz. Aio. Bueno, esan dagoa Durangoko azokan, Julen Goiuri gaur oraindik gauza asko gertatzeko zaizkigunak, eta eurei errepaso egiten hasi beharko dugu, ze kontzertuak badira dagoeneko, estandetan saltzaile mordoa, baina, salmentatik aratagore espazio, kultura anitza eta sortzaile anitza da hau. Lehen aipatu dugu, atartea, arte ederren gunea ere baduela Durangoko azokak aurten, eta bide 11 eta 23 dira, korrika txikian joaten bazarete, 11 zianotipia tailerra egingo dute. Zianotipia da, teknika bat da, eta bertan ikasiko duzu, nola erabili, baina, hori gustoko ez duenak, beste aukera badauka, kabian adibidez, bideo mapeak eta lantegia egiteko. Esan dugulako, Durangoko azoka aipatzen dugunean liburuak eta diskoak etortzen zaizkigula burura, baina askoz gehiago ere badela. Antzerki ere badelako, 12etan antzerki sonkuntza partekatzen improvisazioaz karrika antzerki taldearen eskutik, tailer hau izango dugu, eta nik badakit Inigori Doniñorrez asko gustatzen zaiola, baina lanean ari dela eta ezingo duela joan 12etan ahotsenean musikara Aztia izeneko aurkezpenera Doniñorrez eta Oierdian. Egiten duten lan hori ikusia daukat eta gozatua, baina berriz ere ikusiko nukeen, egia da dendena, beti ez dagoela gure esku eta gaur hemen gaudela entzuleok lanean, eta lan egin eta gero egingo ditugu bestelakoak. Hori da, baina hori 12etan hasiko da, bestela ere badaukagu komiki tailerra, Xagu Ganbaran, Einaut Aiartzagoenaren eskutik. Gauza mordoa dauzkagu, ez dakit beste mainguru bat ere asko gustatu zaidana da, zer egingo dugu idazketarekin. Jolanda Arrieta, Nerea Loiola eta Amaia Egidazuk egingo dute, 1545 argitaletxearen eskutik, eta hau ordu batetan izango da, eta hau ere benetan interesgarria. Gero zer gehiago, Arima Soulek gaua disko aurkeztuko duela 4:20 gutxitan ahotsenea musikan, plateruenan, hori ere oso gomendagarria da. Nahi baduzu Goiuri, nik berriz ere eskapada egin eta Arima Souleko lagunak kantxe ikusi ditut, galdetuko diegu, nola dauden kontzertu atarian? Galdetu, ea nola bizitzen den Durangoako azoka etxeko lan horiekin. Ze gauza bada ona etortzea eta zuk zure lana defendatzea erakusmai baten atzetik, eta diskoa hortxe dago, eta etortzen da eroslea, diskoa hartzen du, eta agian etxera bueltan kotxean entzuten du, baina zure aurrean ez du entzuten, eta beste gauza bada, kontzertu bat eskaintzea, agian Durangoko azokari horrek ere gehitzen dio horrelako nolabaiteko presioa. Esango nuke, baietz, alere Goiuri, aurtengo nolabait berrikuntzen artean, edo aldaketen artean, Eli Pinedo ikusten ari gara, kirolari olimpikoa eta olimpiar jokoetan domina lortutako kirolaria hementxe Durangoko azokan. Eli Pinedok bizkiba dauka. Ikusten ari gara esan duzu, baina ikusten ari gozara, zenik hemen dagoen jendetzarekin, ez dut ikusten Eli Pinedo, ez dut ikusten ez dakit. Bida, ikusten ari naiz, badakizu ze, sukaldari influencer bat. Ikusten ari maiz. Zein da sukaldari influencerra? Hementxe dago, eta beraz balin bada oso antzekoa da, tortilla de aspirina izena du bere kontuak, eta sukaldaritzan aritzen da, eta hementxe dago. Badakit, elkarbanatzen ditu, oso kultura zalea dela, eta elkarbanatzen ditu diskoak eta kontzertuetara eta joaten dela, eta ez nahi zarritu hemen ikusitakoan, baina jendetza dago. Aipatzen izun aldaketen artean Goiuri gaueko kontzertuak daudela. Badaude. Eta egia esan, horrek ematen du, tragotxo batekin, pixkat gauean murgiltzeko Palentinoko giroari nolabaiteko alternatiba bat emateko aukera ere, ez? Ikuskizun berezia gainera izango da, gaurkoan 11:30 Lukiek eta SSS izango dira,
kontzerturako sarrerak erosi egin behar dira hori bai. Beste kontzertuetarako doainik izaten dira, baino gaueko hauek, ikuskizun berezia da, eta hauetarako sarrera behar da. Baina hau 11:00 izango da, Arratsaldean zehar ere gauza mordoa izango dituzue, Durangoko azokaz gozatzeko, ni adibidez 7 eta 10 kontzertu bat galerari ikustera joango naiz, Mugan taldearen kontzertua, baino badakit adibidez oso interesgarria izan daitekeela, ahotsak gorpuztuz euskal emakumezkoen literatura aurkeztuko dutela Jon Kortazar eta Elisabete Alberdik, eta gaia oso interesgarria da, beraz hori ere dastatzeko modukoa. Jarraituko dugu gaurko agendari errepaso egiten, entzuleok nik martxa egingo dut, berriz ere nolabait Durangoko azokaren kaleetan barrena murgiltzeko gogoa daukat, gure sortzaileen artean iritziak bildu, eta aukera balin badago, zuei eurak nolabait kontatzeko. Dantzaren iraultza entzungo dugu tartetxo batean, eta birkokatuko gara hemen landako gunean gure Naiz Irratiaren set honetan, entzuleok zuei gaur Durangoko azokaren lehen egun hau, irekiera egun hau, kontatzen jarraitzeko. Amaikak eta 29 minutu dira, eta Goiuri txatari ere errepasotxo bat edo biztaizua bota beharko diogu, ezta? Bai, noski, hemen topatu ditut losintxa batzuk esaten digute. Hori ere bai? Goiuri ze guapa, Inigo ze guapo be, bai, musu asko denentzat, horrelakoak ere jarri dizkigute, baino txatean irakurri dut mezu bat erantzun beharrekoa. Ea ba. Indiok errekaldetu dit, ea hotzarentzako arropa hartu dudan. Izan ere, aste honetan aritu gara hitz egiten, Durangoko azokan hotz egiten duela, eta pertsonak gaudela, ez? Hotza asko sentitzen dutenak eta beroa asko sentitzen dutenak, eta ni banaizela, txikitan etxean esaten zidaten moduan doña kalorias, eta beti bero, eta jendea badabilenean jertxearekin, ni tiradun kamisetekin ibiltzen naizela, eta... Zuk ere termostato ala moduz daukazu. Hori da, izorratuta daukat termostatoa, eta grazia egin dit galderak, egizu zergatik? Zergatik? Nire txamarra atzo geratu zelako gure Tolosako estudioan. Nik eraman nuen txamarra horrela potoloa hiletxoa daukana, eta pentsatu nuen, hau hartu egin behar dut bai ala bai Durangora eramateko, eta orduan etxetik atera nuen. Lehenengo pausoa egina zegoen, etxetik atera nuen txamarra, berokia, eta eraman nuen Tolosako estudiotara. Tolosako estudioetan, entzulek ez dakite, baino guk gaur hau egin ahal izateko sekulako montajea dago atzean, eta hartu behar genuen materiala, hartu behar genituen kableak, kamerak, ordenagailuak, denetarik, eta prozesu horretan, furgonetan sartu gabe geratu zen nire berokia. Eta hantxe egongo da, goixo-goixo, gure Tolosako estudioetan, eta ni aldiz hemen nago Durangon, orain ez dut hotzik, baina egia da 11:00 direla, eta hotza beranduago iritsiko dela iluntzen duenean, eta orduan agian komeriak. Agian horregatik, Julen, jertxeren bat topatzen balin badut, eta lehen ere aipatu dut hau polemikoa dela, merchandisinarekin eztabaida dagoelako hemen, baina gustoko dudan jertxeren bat topatzen badut, uste dut pekatua egingo dudala, eta erosi egingo dudala. Entzulei kontatuko diegu, zer jartzen duen baldintzetan.
hemen Durangoko azokako... Gauzak argi uste aldera. Gauzak argi uste. Ze uste dut zintzotasunez jokatu behar dugula, eta ondogi dagoela zuek jakitea. Begira, duela urte batzuk merchandisina etzen baimentzen. Soilik diskoak eta liburuak, edo diskoak, edo viniloak, edo, bueno, nahi zenuen formatua, baina merchandisina bera etzen onartzen. Aldatu zen, ordenantza, edo arautegi hori, eta orain, baimentzen da, egia da orain ere askoz gehiago kontsumitzen dugula horrelako produktuak, ez? Ditugula. Eta baimentzen da nobedade bakoitzeko merchandising produktu bat. Hau da, ni balin banator, ez dakit, izaro naiz, eta perlak diskoarekin nator, berrikuntza bezala. Eta egin dut kamiseta bat, perlak jartzen duena. Hori ekar dezaket. Baina ezin dut ekarri sudadera bat limones en inviernokoa, edo ezin dute ekarri nola perlak diskoa atera dudan, 5 kamiseta, 3 poltsa eta 4 motxila ekarriko ditut. Hori ezin da, baina jendeak egiten du. Ekartzen du. Eta aitortuko dugu, baita ere, erakusmai batzuk, erakusmai baino dendatxo bihurtu direla, eta badiru ditela, horixe, arropa marka bat. Ondo edo gaizki iruditzen zaidan, hori beste kontu bada, baina, zuek jakin dezazuen, berez hori ezin dela, eta betetzen duenari ere aitortu bertzaiola, ondo ari dela, eta araudiaren arabera jokatzen ari dela, eta izu hori ere azpimarratzeko modukoa da, zenik noiz edo noiz ikusi dut sortzaile. Gainera egian ez ezagunen bat esanez, nik ez dut ekarri produktu hau, ezin zen, eta orain ikusten ari naiz hemen mundu guztiak badituela. Zuk esan duzuna, iritzia eman beharrik gabe, hori da, egoera, hori dio araudia, gero egia da, jendeak araudiaren interpretazioak batzuk alde bateko eta besteakoak egingo dituzela, baina Goibiri esango dizut, eguraldi iragarpenen arabera, uste dudala behintzat, bihartik aurrera, epeltzeko joera hartuko duela giroak. Ez dizut esango, 27 gradutan makutxetan ibiltzeko moduan izango garenik, baina uste dut, gauean ez duela inbeste oztuko, beraz, temperatura aldetik, nahiko giro leuna izan genezakela, beraz, batzozuk ustez hartu, baina azkenerako Tolosako estudioan geratu zen, hori ere eskotan gertatzen da, eta are gehiago, horrelako abiaduran gabiltzanean, ez gauza prestatu, beste jarri, beste karri, beste kendu, ustez hartzen dituzu gauzak, baina azkenerako geratzen dira. Eta hemen ere, dena esaten hasi da, ateak zabaldu dituzenetik, nabarmen berotu da giroa, ez bakarrik azokako giro hori, estanetako giro hori, baizik eta temperaturak ere gora egin du, eta ni neroni oraintxe bertan, hementxe mangamotxean nago, eta jendea ikusten dute, eta ikusten eren izenako Juri, Jon Arretxe, sinatu eta sinatu hortxe, ikusten dut. Ereingo estan inguru horretan. Horretaz ere aritzeko tarte izango dugu azoka honetan, baina Arbizuko txistorrari buruzko liburu bat egitea, ez da txistorrari buruzko liburua, baina bada ardatzetako bat, eta hori ere, bada oso Jon Arretxe, ez? Zalantza izpirik gabe. Ondo iruditzen bazaizu, Goiuri, Inigo Asensio berriz ere aldegin digu hemendik, eta ea non da bilen, ea hitz egiteko moduan ote den. Inigo, non zabiltza? Badirudi oraindik Inigo ez daukagula konexiorako prest, hitza eskatzen digutenean, emango diegu tartea. Goizeko 11 eta 35 minutu dira, pixkanaka ari gara, Goiuri, gaurko lehendabiziko, Durangotik egiten ari garen lehendabiziko saio honetako azken txanpara heltzen, oraindik ere Ruper Ordorika elkarrezketatu behar dugu. Eta asko galdetzen digute Julen zein den egun egokiena Durangoko azokara etortzeko. Eta esan behar dizut ez dakidala zer erantzun. Nik uste dut ez dagoela egun on alde batetik dago daukazun planaren arabera, eta bestetik dago jendetza dagoen lekuetan zer moduz moldatzen zaren. Niri goizean bate galdetu dit, astelenean joate manaiz zer moduz, eta esan dio, astelena izan liteke akaso jende aldetik egunik lasaiena, erosoena, estanetan batetik bestera ibiltzeko. Martxa festa gustatzen baldin bazaizu eta parranda giroa nahi baldin baduzu, akaso gaur, bihar eta igandea izan daitezke egunik egokienak, astelenean Euskal Herrian jaieguna dela kontuan izan da. Egun batzuk badutela bere nortasuna, ez? Ostirala edo lehenengo eguna izaten da ikasle goiza dela eta hemen
oraintxe momentu honetan aurretan erabeak ikusten ditugu eta arratsaldean ere agian familiak ikusiko ditugu. Bihar larun bata da eta bihar gazte eguna izango da eta horrela dago programazioan ere, egitarauean ere horrela jasota dago eta orduan bihar parranda giroan murgilduko gara, baina egia da, aizu, ezin zaila dela asmatzea, Ni egon naiz erakusmai batean, diskoak saltzen, eta lehenengo urtean egin genuela horrela gure kiniela edo, esan ez, bihar etorriko da jende gehien edo, bihar salduko dugu disko gehien, eta ez genuen asmatu. Urtetik urtera ere joerak aldatu egiten dira. Eta ikusiko dugu aurten ere zein izango den egun jendeitsuena. Nik esango dizudan gauza bakarra da etortzeko, gozatzeko, merezi duela. Hemen badagoela maila oso altua eta liburu, disko, jostailu, ipuin, denetarik topatuko duzuela, baina horrez gain elkarrizketa oso interesgarriak eduki ditzakezuela sortzaileekin eta oso politia dela hemen sortzen den ekosistema hori. Behin Gatibuko Alex Arduiri entzun nion berak azoka bukatzen zenean urtero sentitzen zuela udalekuetatik bueltan zijoala etxera eta inoiz berriro ikusiko ez dituen lagunekin egotea bezalakoa dela eta pixka bat egia da udaleko sentsazioa izango dugula azkeneko egunean eta gaur lehenengoa da indartuta gaude, sasoian gaude eta nik gaur gomendio horixe besterik ez dut, etor zaitezte Durangoko azokara. Eta bestetan askotan esaten dugunako, Juri, hemen jendea zuk esan duzu parranda giroa, parranda noiz egin, parranda noiz ez egin, hemen egunez egun joan behar da, eta gaur parandarako gogoa baldin badaukazu, naiz eta zure plan borobilena ustez larun baterako edo iganderako izan, gaur egin parranda muntxurra, eta bihar, oraindik ere gogotsu indarrean baldin bazaude, berriz ere aprobetxatu, kontu hori izaten da, kontua dena parrandarako nahi dutela, baina usten zuk markatuta daukazun egun horretan, ez daukazu gorputzaldirik, ez daukazu gogori, buruko mina daukazu edo zer gauza gertaliteke, beraz, egunez egun joan, eta gustora baldin bazaude, aprobetxatu. Hoi da, eta beste gomendio bat da, Durangoko azokako webgunea oso mamitsua da, eta sartu eta begiratu, bertan adibidez jartzen du ze idazle edo ze musikari egongo den zein egun eta zein ordutan sinatzen eta horren arabera ere antolatu dezakezuzuk zure bisita. Agian nik bai ala bai egon nahi dut Uxu Errazkinekin. Eta hemendik ikusten dut Uxu Errazkin hor ereinen sinatzen ari dela eta lanean ari dela eta esaten horren arabera moldatuko naiz eta jungo naiz Uxu dagoen egunetan. Kuskusiatu, minatu durangokoazoka.eus webgunea, benetan informazio mordoa topatuko duzu hor eta merezi du. Eta etortzen zaretenean ere, etorri dena ikusi nahi horrekin, dena ikuste ezinezkoa da. Gauzak garbi esaten hasita hemen ekitaldiak goizean hasten dira, azokak 10:00 zabaltzen ditu ateak, eta handi gaurrera, iluntzera arte, eta gaurten ere, hori ere aipatzeko delako, Plateruenak berreskuratu dituela gaueko kontzertuak, gaur bertan Lukiek eta SSS taldeak ariko dira, eta bihar Nasker eta Mirua ariko dira, beraz, egun osorako plana dago, baina ez etorri lepoa estu eginda dena ikusi nahi horretan. Tokatzen dena ikusi, zuk esan duzuna, webunean begiratu ondo, parean egokitzen zaizkizun gauzak ikusi, eta hortik aurrera, gozatu eta utzi improvisazioa ere tarte bat Durangok horretarako eta gehiagorako ere ematen duelako. Guk noiz egingo ditugu erosketak? Aldenean, guk aldenean. Eta astelen arratsaldeko 6 10 gutxien ikusten ez, estan batean baino gehiagotan, erreguka, ez ze honek geratzen altzizu zerbait, horrelakoa garelako, ezta? Horrelakoa gara. Bimuxu ematea falta da. Bizitzan zerbait ekin duzu, neurtu alduzu. Bide horretan zenbat lagun egin dituzu. Zure ondoan egon dena hautsi zarenean. Zuk bueltan ezer, zu berari zer hautsata
Entzuleok goizeko 11:40 minutu, entzuleok eta ikusle zareten hoiei, bagara bueltan, ibili gara aurrera tatzera Julen, baina beti ez dugu lortzen, nahi dugun helburua eta kosta zaigu, han musikaren plazan amaierarratik zuekin bat egitea. Jendetza dago eta konexioak pixkat dantza egiten dute, baina tira, ez durraragizko komunikazioan ere hemen zuzenean moldatuko gara. Zalantza izpirik gabe, une batean paso ematen hasi garen pentsatu dute dagoen jendetzarekin akaso bazuk esan duzuna, kablerik gabeko komunikazio moderno hobek akaso horrelakoetan ere utxe egin dezaketela, ala ez utxe egin, hainbeste jende dagoenean ez da harritzekoan, baina datozen minutuetan ere uste gustora aritzeko moduan izango garela. Gogoa genuen urrengo gonbidatuarekin aritzeko, gure uinetan Iker Gurrutxaga lankidearekin ere luze eta xehetasunez aztertu zuen bere azken lana, baina segituan gurekin Ruper Ordorika izango dugu entzuliok hementxe, bigarren kafean naiz irratian, eguerdiko 12etarako azken minutu hauetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Urdinean lore bat, lore zuri bat, beste inork ez darama, zuk dakizun eran. Garai batean bazirudien maite nuen dena betiko izango zela. Hori da Ruper Ordorikaren lurra ikutu barik lan hau entzuten hasten denak, entzuten duen lehen esaldia, akaso hiltzatuta geratzen den esaldia, eta atrebituko nintzateke esatera, nostalgia zartxo bait denostatuta dagoen honetan, nostalgia ariketatik ere baduela lan honek. Haren liburuzkan aurrera jarraitzea besterik ez da, hainbeste denbora elkar ikusi gabe, heldu ziren usuak eguna laburra zen, euria eta izea ere heldu ziren, edota badaleku bat nire gogoan non gaitzik ez den sekulan. Agian hiltzatuta ere baratze aldean zegoenean jasotako mezu haren giroan egindako kantua, gero zer. Gaurko sarreran aipatu dizuegu Ruper Ordorika gurekin izango zela eta aipatu dizuegu oso Ruper Ordorika zen disko ondu duela Ruper Ordorikak edo hori sentitu dugula eta poza eman digula. Ruper Ordorika, egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Barkatu mikrofonoa zabaldu beharko dizugu bestela. Nekez. Egun honetan ongi etorri, Ruper. Hori da, egun honetan. Bueno, azkeneko aurrez aurre egon ginenean, kubatar giroetatik zentozen, bestelako doinu eta kolore batzuekin iritsi zinen gure Tolosako laborategira eta ark bazuen, Ruper Ordorika kutsua noski, baina beste kutsu asko ere bai, beste kolore asko ere bai. Haren zuzenekoa gozatu genuen, baina gure iraganean ere geratu zaigu eta Ruper lan berriekin iritsi da, lan berriak egiten jarraitu den musikaria da. Baina esango nuke lan honek baduela asko hori, Ruper Ordorikaren esentziatik, betiko bidelagunak, eta kaso, eta hemen lehenengo galdera korapilatxu izan daitekena, nostalgia ariketa bat bada disko hau edo zukeren nahiago duzu nostalgia pixka bat baztertu? Ez dakit, izan diteke. Nik uste dute, iraganera baino gehiago beste nunbaitera begiratzen duen diskoa dela, eguneroko errealitate honekin bat eginez eta beste nunbaitera joan nahia, ez da, olako zerbait bai, alde horretatik eta izan diteke nostalgia, nik uste badela esan beharreko zerbait, barruan eukana, naiz oso zalia, gaur egun gauza asko adierazten ditugu alaiki, ez dago neure baitan, hola jokatzei, baina hola atea zaizkit kantuak eta bai, ez dakit, denetarik badu, uste dut, oreka bat ikusten dut, eta musikalki ados nago, bai, neure kantu hutsak dira. Izango zela
Ruper, harritzen hau gauz batek, eta kaso esango didazu galdera zuk erantzun baino guk erantzun behar dugula, baina azken asteetan jende ondo gaztea, ni baino desente gazteagoa etorri zait, joa, Inigo, Ruperren disko berria, ze ona! Jo, eta nik pentsatzen, bai, gutxun ditu gintuen, erdibanarekin hasi ginen diskoa bentzuten bigarren kafean, eta banan kantu guztiak entzun ditugu. Ze gaitasuna ibilbide guzti honetan egindako lan guztiaren ostean, konektatzeko baita oso entzule gaztearekin, Ruper, eta oso Ruper den disko hau denek gozatzeko. Zorionak hasteko, eta ez dakit horren inguruan hausnarketarik egiten duzun. Bueno, eskarrik asko, baina nik beti esan ohi dut beharko genukela errebisatu gure bakizu gaztia esaten dugunean, dirudi talde homogeneo bati buruz ari garela, era bateko jendeari buruz, nik uste zaharretan bezala, eta erdikoetan bezala denetarik ere badagoela, eta ez dakit, gauza ederra da, hori esan didazuna, eta hola izan dadila, ez da. Zen da, ez baituzu pensatzen entzule baten adinarekin kantu bat osatzen duzunean, ez. Eta, bueno, hola da. Inorengan pentsatu duzu kantuok sortzerakoan? Beti baduzu entzule virtual bat hor buruan, ez? Baina ez dakit zehazten hori hasieratik pentsatu dut, naiz kopuruz asko aldatu da abar, nik uste dut badudala entzule euskaldun bat burua, eta musikazalia, bai. Baina hortik aurrea ez dakit, deus. Bakizu, jendeak baita ere urten poderioz eta ez dut esango ohitu, baina hainbeste pairatu behar gaituzte, hainbeste urteetan ohitu ere egiten diela gure kantaerarekin eta bai. Bueno, Leo Abrahams, John Thorne, Kenny Bullesen, bidelagun zaharrak denak, tartean ere Arkaitz Miner, Dani Perez, Alberto eta Nando de la Casa, Víctor Sánchez grabaketetan, hemen ere asko da Ruper Rodorikatik, ez? Berriro bildu dituzu betiko lagunak esango nuke. Bai, saiatu naiz nire burua libre uzten, ez pentsa garbi entzuten nuen nire buruan nora nahi nuen, saiatu naiz kantuak albezain bat lantzen nire kasa, gero erakusteko, eta Leorekin bigarren diskoa dut, kontrabajista lehenengoa, eta Kenirekin ja 8 edo 9 orduan. Baina nik beti esaten diodan moduan berari, Keni nire kantuek nahi dute zuk jotzia, orduan ez daukazu beste erremediorik. Eta kantu hauek nahi zuten Kenik vibrafonoa jotzea, ze vibrafonoa presentzia eta protagonismo indartsua dauka disko honetan. Bai, ez da lehen aldia, akaso, baina... Ez, Izpairu bera vibrafonista ona da, eta nik asko maite dudan instrumentoa da. Bai, eta probestuz hemen zegoela, hori, sartu du, nik asko maite dut vibrafonoen timbria, ez da. Azken lanetan ere hori baliatu duzu, ez? Kenny Bullesen hemendik zebilela, haren biren egutegiak oso presente izaten dituzu? Bai, izaten ditut, berak ere idazten dit noizian behin. Eta justu orain zeukan azaroan suspenditudan, bertan bera gelditudan Lori Andersonen kontzertuan, etorri behar zuen. Eta lastimea zen, eta diskoa oraindik ez diot eman. Baina hori gertatuko da, iaia urtero etortzen da, dela jasaldira, dela festival ezberdinetan, ez? Menditik urruti da leku hori, zeru txiki bat ara nahi du itzuli. Duela gutxi Ruper hemen eserita dagoen Julen Goikoetxea eta biok Janire Gantzaberekin, esan ezinekin izan ginen azkaraten jotzen gure lan berri aurkezten. Eta azkaraten baziren Jonan asko maite zuten asko, elkartean afaltzen eman ziguten eta etengabe gogoratzen zuten esaten ziguten honi Jonanek patxar puntu bat jartzen zion eta honi Jonanek eta jo, ze ederra ez, musika egitera joan eta bueno, guk ikaragarri pila ezagutu ez, baina arekin konpartitutakoak ere baginen eta haren nolabait, oroitzapenak ere uren artean bazituztela.
akaso horregatik disko hau entzutean ere nik Jonan Ordorikaren oroitzapen hori zure ahotan sentitu dut. Bai, zehatza ere badago, oroitzapen zehatza ere badago, baina aldaketa handia izan da niretzako, esan beharrik ez dago, eta azkaratea aipatzen duzu, nik hainbat eta hainbat disko eta lan egin ditutan, burutu ditut, ez nirea bakarrik, eta aipatzen duzun soziedadean ere aritu da naiz. Baditut argazkiakeni eta Ben Monder da Eskuli Ezberrizon duela dabilen harria denboretakoa, izango dira 30 urte edo, ean grabatu genuen ere. Eta nik uste urte guzti horietan disko osoa espada parte batan egina dudala. Anaia gaztia galtzia ez da hori harinki gainditzen dan ez zerbait, eta horri gehitzen badiozu urteetako lankidetza hori, pentsa, azken diskoa bakarkako hori, egin nuena, bakarkako bigarrena, biok egiten genuen, haren bere gela txikian, ez da? Eta orduan, bai, behar izan dut berziklatu, oso babestua sentitu naiz baita ere, esan behar dut, eta hor da, hau da aitzina egin behar, ez? Bai, baina ennekien azkaraten ibiltzen zinetenik, jotzen, ze egiten duzu, ze eratako... Gerora Julen oparituko digu Ruperri esan ez zinen disko bat, Bai, favorez. Bai, tartean, dena kontatzen hasita, lehen aipatu dut, jende gaztea kontatzen didala, Ruperren azken diskoa ziona eta orain artean Janire Arantza bezegoen. Janire Arantza berekin, bere proiektuarekin, esan ezinekin, joan ginen gu bertara jotzera, eta ez izugu kontatuko zer egiten dugun, diskoa aparituko dizugu, Ruper. Gero joango gara, diskoa zure eskutara helaraztea. Viniloa entzuten duzu etxean, CD-a, viniloa bai? Bai, baina, bueno, vinilo aparituko dizugu guztora. Oaindik badut CD automobilean, bai? Bueno, orduan bat eta bat, akaso. Bai, ez, ni naiz suerte duen horietakoak zen eta autoan asko entzuten da. Kontua da, lehengoan aritu ginen, zenbat urte behar ditu izan zure autoak, oraindik Durangoko azokan disko bat erosi eta non entzun izateko. Bai, hori da. Eta behar du auto zahar xamar batek, gaur egun hori galtzen ari gara eta. Hola, xe. Nire bi arrebek erosi behar izan dute CD-a hau entzuteko. Baratze alde ere isildu zen bat batean sentimendu baltza zen bai, baina artean ezin sinistu inolaz ez ginela berri. Ruper, lehen aipatu dugu Durangoko azoka batzuentzat badela, 30 urte aipatu dituzuzuk, azkaraten zenbiltzatela, pentsatzen dut 30 urtere izango direla, gehiago Durangoko azokan bueltak aibilizarela, ez dakit zenolako harremana duzun azokarekin, ze azken astetan kontraesanen inguruan hitz egiten entzun zaitugu, ez gara igual hortan murgilduko gaur, nahiko hitz egituzu eta, baina bai Durangoko azokak berak batzutan sortzen dizkigu, eta ez dakit zenolako harremana duzunzuk azokarekin berarekin. Bueno, esan beharrik ez dago hau guztiz beharrezkoa dela gure bizimodua esan behar nuen, eta nire kasuan baditut joan etorriak, gaur entzun dut 60 urte hurrena dela. Nik uste lehen urtean hemen nintzala. Autostopez etorri eta Gazteiztik, Elizako atarian egiten zen. Orduan, eta guretzako zen meka moduko bat, etorri beharreko zen, eta pentsatu gaur egun ez da errez pentsatzen ahal, baina euskal liburu asko eta asko ezin ziren beste inon aurkitu, ez da? Eta nietzako urte luzeetan ona etortzia zen liburu horiek eskuratu alizatea, batzuk oso importanteak gertatu dienak, nietzako oroitzen naiz Auspoa sortarekin berso liburu haiek nietzako oso importanteak izan zirenak,
edo Nafarroako diputazioak ateratzen zituen dantza, luzaideko dantzak eta holako liburuak beste inun aurkitzen ez zirenak, ez? Eta gero gainera poliki lagun talde bat elkartzen ginen honen aitzakian da urtian behin eta bai. Baina gero norbe hasten denean diskoak ateratzen da, merkatuan sartzen denean, gero eta zailagoa zan ona agertzia. Jende ezagun pilo bat, ezakit pixkat, nahaztu nintzen hortan da. Orain egia esan erdi, egin beharreko gauzetara etortzen naiz, baina hau guztiz beharrezkoa dugu erakusle hau. Egin beharreko gauzetaz ari zara, musika kaso plazer handiagoz egiten duzu. Sentsazio ematen du behintzat musika egiten jarraitzen duzula plazer handiz, ez beharretik, Ruper. Bai. Era bat, zein godua, gure pasioa hoxe da, eta gaixo euskaldunak, ez? Hainbeste aguantatu biharra. Aizu, zuzenekoak ere iritsiko dira, eta iritsi dira, eta oraindik zuzenean diskonekin ikusteko aukerarik ez dugu izan, Zabalen izango zara etzi? Etzi. Etxetik gertu esango dugu, bizimodu aldatu ez baduzu behintzat? Bai. Badute horre, gainera zorretan naiz, Zabalen zen eta, Iran urtean joan nintzen hango literatur klubak gonbidatu bat, eta Joseba Sarrionandiarekin, eta hotxik ez neukan, eiek kantatu behar izan zuten, eta han esaten duten bezala itzuliko naiz, arraginen naiz, esan nien, eta hola egingo du, lehenengoa hor da bai. Aizu, aipatu dugu disko grabatu duen taldea, batzuk asko betiko bidelagunak, zuzenekoan, zein izango dira bidelagunak hori jakin nahi dugu. Nahiko frikiak garelako gu ere, eta... Betiko mugalariak, Lutxo Neira, kontrabajuan, da gero... Asiroleaga, Arkaitz, Miner, eta Nando ere etorriko da. Nando izango da. Nando de la Casa, bai. Beraz, boskotean defendatuko duzu... Bai, azteko behintzat, gero ageriko ikusiko du. Orain, bakizu, abiatu egin behar. Larzabalen izango da lehen aukera, abenduaren 13an datorren astean larun batarekin izango da, hori da. Victoria Eugenia antzokian Donostin, eta ondoren Bilboko kafe antzokian, Arrasateko Amaian, Azkoitiko Baztartxon, eta Gasteizko Foruetako Vital auditorioan, hurrengo hitzorduak hauek, joango dira gehiago ere agertzen. Arkabia deitzen da orain, areto hori berria da Gasteizen, da Arkabia. Gasteizen Arkabian ikusteko aukera izango dortarrian hirurekin Ruper Ordorika. Eguerdiko 12 bueltan ditugu, Ruper. Plazer bat izan da, gauza bera, eskerrik asko. Gozatu Durangoko azoka, egin beharreko zerbait da, baina gozatzeko aukerak ere ematen dizkigu, zer Goiuri? Galdera ofiziala galdetu diozue? Bakizu zer, galdetu gabe bera kontatu digula. Zein da? Momentu batean joan zara, ea zein den zure lehen oroitzapena? Ez, aurtengo galdera ofiziala da, ea noizbait ligatu duzu Durangoko azokan. Ligatu Durangoko azokan? Zailolakorik gertatu. Ruper, 1975ean, hemen ziren autoestopean, orduztik ona, behin ere ez duzu ligatu Durangoko azokan? Ez. Lagun arte ederra pasatu bai, baina Euskaldunak... Ez da ideia txarra, behar duzu hori luzatu hemen beste gune bat. Bai, akaso? Bai. Ligodromoa. Igual Ligodromoa edo... Bai, kulturkabia edo beharrean, beste kabi batzuk. Kulturtrukea. Ruper Ordorika, mila esker, plazer bat. Eskerrik asko. Entzuleok, azken minututan murgiltzen ari gara, Ruper badoa, eta guk jarraituko dugu minutu gutxi batzutan, baimena daukagu Durangoko azokaren berezitasun honetan, minutu batzuk lapurtzeko gure informazio zerbitzuetako kidei, gaur Lander Martinezen eskutik ari zarete notizia danak biltzen, baina Julen Goiuri lehenengo jardunaldi honen, lehenengo saio honen balorazioa ere egin beharko dugu nolabait. Bai. Zer sentsazio eman dizue Durangoko orain arte? Nik gutxi gora bera, espero nuen zerbait gertatu da goizontan, izan dela nolabait ere, ateak ireki orduko ikasle talde, gazte talde erraldoi bat korrika eta dena ikusi ditugu, ateak zabaldu diren unean, hemen dena esaten hasita sarrera nagusiaren gainkaldean gaude, eta lehen da beziko korrika saioak ere ikusi ditugu, ikasleak sartu diren orduko, eta hori, ikusten ari gara, erakusleioak, erakusmaiak jendez beteta, pasilloetan ara eta ona jendea dabilela, eta lehen ere aipatu dugu, baina eskertzen da, hemen jendea sartzen denean landako hori ere,
landako nire temperatura gora egiten du, epeltzen da, hau eta orain saioa egitera etorri garenean, goizeko lehen orduan hotz Ni zer dira nabil, Julen. kuriosoa zegoen, baina orain da zu gora eta berare ibili zara, baina egoteko ere giro ederra dago. Esan dugu, gure usten arabera kaso biharkoa eta etzikoa izan daitezke lagunik jendetsuenak, beraz, gaur arratsaldean aukera polita izan liteke, ja ikasle zeren nolabait ustuko delako ina handi batean, azoka, eta gaur arratsalde parte hori ere, egokia izan daiteke azoka, akaso bihar eta etzi izango ezten patxadaz, erakusleioak, erakusmaiak bisitatu, sortzaileekin hitz egin, erosketaren batzuk egin, eta hortik aurrerakoak, esaten den bezala, habilita libre. Zure ilusio. Entzuleok, guk agurtu egin bartzaituztegu, Goiurik oraindik bere azken hausnarketa hori ere egingo du, eta nik baita nerea ere, ez zazuela pentsa, baina tira, azken minutoetan murgildu garen honetan ere, esan behar dizuegu, Julen Goikoetxea eta biok egongo garela, molatu produkzioaken estandean, zenbaren estanda da hori, Julen, zenbakia baldakigu? Jakin beharko genuke, baina... Behatz txikiaren punta jokatuko nuke 29 dela, baina hortik aurrera ez nuke jokatuko, Goiuri, 29 garrena da? Bai. Hori izango ditugu guk grabatutako Postal Kolekzionistak taldearen diskoak, hori izango ditugu guk grabatutako esan ezinen disko eta viniloa, hori nobedade, eta hitz aspertuan etorren nahi baduzu ere, gustora ebiliko gara. Kroketa badakarzue, are gustorago. Eta Marianito txiki batekin baldin bada, ja... Gaur bai daguna, Marianito eta Kroketa estandera ekartzeko. Marianito eta Kroketari ekartzen digunari, disko opari. Hori da, diskoa eta besarka da. Hori da. Goiuri Zizarandia, zurazken hausnarketa? Nire hausnarketa da, erotu egiten garela hemengo teknologia guzti honekin, interneteko konexioa dela, kamarak direla, gidoiak direla eta ez direla, estualdiak pasatzen ditugula, baino merezi duela. Eta sentsazio horrekin amaitzen dut nik gaurko saioa. Gaizki pasatu dugu, ez izuegu gezurrik esango, irratsaioa hasi eta lehenengo minutu horiek, badakizu zerbitzariak erori direla eta ez direla eta kontu horrekin, larritu gara eta ez da pozgarria izan, ez da erosoa izan, baina ordutik pasa dira 2 ordu, egon gara idazleekin, egon gara musikariekin, egon gara jendearekin eta gauza bat esango izuet. Merezi du. Bada ezpada, argi utziko dugu zerbitzariak internetekoak. Akaso bate pentsatuko du, nera Marianito gintzatoten zerbitzariak hankaz gora erori direla. Lanean ari garen bitartean, serio demun eritzen gara, Bada ezpada. Entzuleok, manera osnarketa lantaldeari eskerrak emateko, gaur hemen Imanol González Gurrutxaga ikusentzunezkoaren kudeaketan, Julen Goikoetxea, Goiuri Ziza eta Irurok irratsaio egin eta 6 eskurekin akaso 10 eskuk egin nahi dutena edo egiten dutena egin nahian, Jon Telleria lankidea estudioetatik, Joara Izpuruare han estudioetan, Lander Martínez gurekin azken ordukoak hartzen, bera izango da hitza gure ostean hartuko duena, baina batez ere eskerrak zuei gaur hor uinen bestaldean egoteaz gain, pantaiaren bestaldean ere uki zaituztugulako eta horrela egongo horrelako, urrengo 3 egunetan zerbitzariak erortzen ez bazaizkigu. Eskerrik asko eta bihar arte, ondo izan. Lorerik gabe galduta gaude Lorerik gabe galduta gaude Lorerik gabe galduta Keep calm and bigarren kafea.